gertu esaldiak. Leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Herri txiki batean jaio zen gure hurrengo protagonista, jaiotzez Hector Roberto Chavero, gaurko egunez jaio zen Atahualpa Yupanqui, 1908 urtarrilaren 31. Argentinar kantautore, gitarra jole, antropologo eta idazlea izan zen Yupanqui. Atahualpa Yupanquiren aita amerindiar jatorriko argentinarra zen. Aldiz ama, Higinia Carmen Aranburu, Euskal Herriko udalerri batean jaiotako omentzen. Baina hori ezen izan Atahualpak Euskal Herriarekin zuen lotura bakarra. Hainbat aldiz bisitatu zuen Yupanquik Euskal Herria. Batzuetan kontzertuak eskaintzeko, eta besteetan turismoa egiteko erdi izkutuan. Bidaia horietako batean, Eztok 13 taldekoekin elkartu zen. Es bandera de niebla su poncho al viento. Lo saludan las flautas del pajonal. Y animando a la tropa por esos cerros, el arriero va, el arriero va. Atahualpa idazlea ere bazen, beraz epa itzagun idazle gehiago. Gaurko egunez jaio zen Kenzaburo Oe, japoniar idazlea eta Japoniako literatura garaikideko pertsonaia nagusia izandakoa. Bere eleberriek, ipuin laburrek eta saiakerek gai politiko, sozial eta filosofikoak lantzen dituzte. Besteak beste, energia nuklearra, inkonformismo soziala edota existentzialismoa bera. 1984an literaturako Nobel saria lortu zuen. Irudimenezko mundu bat sortzagatik bizitza eta mitoak kondensatzen diren gaur egungo giza egoraren irudi nahasgarria osatuz. Begira, beste literatura Nobel saridun bat. Gaurko egunez jaio zen John Galsworthy, idazle ingelesa. Haren lan nagusia The Forsyte saga izan zen. Victoria erreginaren garaitik, bi mundu gerran arteko garaia bitarteko ingelesen bizimodua kontatzen duen liburu saia. Literaturako Nobel saria 1932an irabazi zuen. Berriz ezan ez dezaten, ez dagoela denon eskuetan, gizartearen arazoa den ardura komun den honetan. Eta beste efemeride eder bat duela 12 urte eusko moneta sortu zuten eta egun Europako tokiko monetarik erabilina da. Ipar Euskal Herrian erabiltzen da eta bertan ekonomia sustatzea eta bide batez euskara bultzatzea du helburu. Gainera elkarte sustatzaileak aldatzen duen dirua ere bertako ekonomia finantzatzeko erabiltzen du. Euskal Herriko moneta beste tokiko moneta guztiak bezala ez da metatzeko edo bazterrean atxikitzeko egina den moneta bat. Bere helburua albezain beste zirkulatzea da. Kantoian jarrita, ipuinarri garriak kontatzen dituenak txampon baten truken. Dragoia eta printzesaren ezinezko maitasuna, zartutako basoko loki ederraren azken eguna. Printza urdinak abandonatuta, txano goritxuren dibortzio. Badakizu zeintzuk diren oso onak txamponak desagertarazten? Politikari korruptuak edo futbolari dirudunak. Izan ziteken, baina ez, magoak. Gaur magoen mundu eguna ere bada. Kapelatik untxiak ateratzea, edota belarriatzean txamponak aurkitzea, ilusionismoa, magoen mundu egunaren data hautatzeko Juan Bosko apaizaren heriotza egun aukeratu zuten 1888ko urtarrilaren 31 gaurko eguna. Juan Bosko zinemaren patroia zaindaria ere bada, horregatik Goya sariak data honen bueltan ospatzen dira. Eta magoak, gehi zinema, Harry Potter. Oiana, badakizu azkenean ikusi nuela Harry Potterren pelikula bat. Abai! Bat edo ikusi dituzu bat baino gehiago, kontatu. Ez bakarra. Ez dut sekula ikusi. Naikua? Ez da, June Romatet Ibarguren erabate sumindutan. Baino, ja pixkatasi zait barkatzen, bat ikusi nuen. Eta? Harry filosofala. Bueno, egazkinean ikusi nuen, eta hortxo ziko dugu. Hala ere dozorroz egiten duzu zuek Harry Potterren musika jartzeko. Tira, bagoazen gaurko magiarekin edo?
Bueno, magiatik baino, politikari ustretatik du gaurko lehen ordua gehiago, Bai, Lekarozko aroztegiaren inguruan ariko gara. Milioika eurotako interes ekonomikoa duen operazio urbanistikoaren inguruan hain zuzen ere. Eta Palestinarekin elkartasuna mugimenduko kideekin ere arituko gara. Datorren ostiraleko Baskonia eta Makabi talde Israeldarraren arteko partida, eta hau eteteko daramaten borrokaren inguruan ariko gara eurekin. Bai, gai leunagoak ere izango ditugu. Asteburua dator eta hoianak arte eszenikoen giroko hainbat proposamen ekarriko ditugu gurera, bai? Bai, eta Ana Goitia etorriko da gurera kafe utxe hartzera. Olatu aparrean dabil oraintxe, eta bere oraina, eta baita iragana ere zukutzen saiatuko gara. Aizue, entzuleok, magia trukorik ez dago hemen lana eta zuekin 2 ordu igarotzeko gogoa. Ez diren bora baina urtarriak 31 ditu gaur eta ostirala da ongi etorri guztioi bigarren kafera naiz irratira zuekin Oiana Maritorenak enbe Anderea. Kaixo, kaixo! Kaixo, kaixo! Eta zuekin Eire Maia Manterola. Anderea, o Andereño da izu ditza. Ez da bat. Egunon! Egunon! Izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak ni nahaztu ezpanaiz behintzat 9 eta 11 garrena du. Goizak goizeko 10 eta 16 urtarrilako 31 gu iruzuekin urrengo 2 orduetan milaka izateko asmotan ongi etorri naiz irratian zarete bigarren kafean. Zaude mina. Ez ginen ontan geratu. Nun zaude mina. Alduzunean erantzun. Ama galdetu duzutaz. Nik ez dakit zer esan. Goizeko 10 eta 18 minutu eta gu maite duten tarteari heldu behar diegu. Behar diogu, Oiana Maritorena. Zina zure maite duta. Batekin entorren, baino hola askar lotuko dut beste batzuekin. Ados. Bai, zeraina justa beste hau jarri duzu. Bai. Minan antzezlanerako, gorka horbizuk sortutakoa, edo erabili dutena. Eta justo nik antzerkiarekin ere lotu nahi nuen gaurko maite duta, eta da aurreko asteazkenean ikusi nuen Sin bizitzak, edo Las vidas de Sin pelikula, hola izen horrekin dago gure zinemetan. Eta bertan, presondegi batean, antzerkiaren bidez, zenbat laguntzen zaion talde bati edo ikusten da. Eta egia da, askotan ohitua gaudela, presondegietako edo kartzeletako pelikulak oso bortitzak izaten, indarkeria handikoak, droga bestea, borrokak eta holakoak. Eta kasu hontan, alde hori, egon daiteke, baina oso gutxi, baina batez ere oinarritzen da, antzerkiak zenbat lagundi ezaieken bertan dauden pertsonei. Eta egia da oso pelikula itxaropentsua iruditu zitzaidala, oso ondo egindakoak, aktoreak bikain daudenak, eta asko gustatu zitzaidana, eta antzerkiaren indar hori oso politia iruditu zitzaidan. Eta horrekin lotuta, aroztegiari buruz hitz egin behar dugu, ni familia baztandarrekoa naiz, neraia arraiozkoa da, baztangoa,
Eta duela gutxi antzerkia Oskarrentzan lan egin genuen Iruritan, niretza lehenengo aldia zen baztanen antzeslan bat egiten nuena, uste dut inoizen nintzela egon ez umen antzerkiarekin, ez helduen antzerkiarekin, eta Iruritan badagola espazio bat, erabiltzen dena antzerkia eta egiteko, baina beste ekintza batzuetarako erabiltzen dena, eta niretzat oso berezia izan zen bertan antzerkia egiteko aukera izatea, eta gero nire familia bertan egotea, aspaldi ikusi gabeko lengusuekin hola tartetxe bat egoteko aukera izan nun, eta hori ere politia iruditzen zai, antzerkiak askotan hori ere ematen digulako antzesten dugun hoi, eta kasualidadea lengusina horiek Iruritakoa dira, eta denez eramaten Aroztegiko kamiseta, Iruritako leku horretan ere bazegoen kartel bat Aroztegiaren besean eta hori guztia, eta orduan politia iruditu zait, justu gaur horretaz hitzein bar degunez, lotzia modu batez. Ederra, zure maite duten lotura hori, eirezuk maite duta prestatu duzu? Bai. Zein da zure maite duta? Bueno, atzo arratzaldeko odisea kontatuko izuet, ez dakit, daka maite dutetikan eta baita maite dut ezetik. Bueno, atzo arratzaldean Atletikeko partidua zegoen gabeko 9 Bilbon, sentitzet, furbo, bai. Eta aitakin nindoan San Mamesea, Bilbao bitean gindoa zela, eta ikusi nun kotxean, piloto bat piztu zala, baterian pilotua. Eta esan nion, kotxea, maiatzan erosetako kotxe bat da, berria, arazoik etzun eman berko berez. Eta bidean gindoa zela, ja hor hartxandako tunelan sartzen egin ala deustora geisten, batean piloto danak piztu zian. Eta kotxeak arrankatzezun, baino pantaia danak itzali zian kotxekoak, eta hor gauden, nera eta nerviotan ja etzekila zein, ni hori kudeatzen saiatzen, eta volanteak etzun iten, eta hor gedatu ginean IMQ atzeko parkin baten, esplanada baten, 2 orduz grua baten zai, eta nire maite dut hor pastako hotzoiek eta desesperazio hori, baina nire maite dut hemen da aitak txistorran bokadillo bat intzula. Partiduan jateko, eta denboa pasanula bokadi hori jaten, eta oso ona zehola, eta zoze ona eta berbanion. Hoxe atatze jozuzta. Eta, bai, eta, bukaera ona eukizula, azkenian 2 minutu berandu iritsi ginen, Samamesea. Bai. Baina Atletikik irabazi zuen. Eskerrak, ze bestela nahi izozarek emango zion. Realak irabazi zuen, Europan aurrera, eta, euskal futbola pori-porian da dira. Bide batez, gure lankide eta bigarren kafeko orkezle den Aritz Alkubila, sare sozialetan, viralizatuta dabil, atzo egin eta erakutsi zuen bideo batekin. Ingelesez, aizan ditzen, ez da? Nik ez dut ikusi. Ez dut ikusi? Ez, kontatu bako jazu. Bastanteko ingeles xelebra dauka Alkubilak, Dena esan behar... Bilboko acento horrekin, ez da? Esan nun... A ver, Oiana, erakutsi zazukedan. Ez dakit nun daukadan. Instagramen ikusi dut gaur goizean, baina ez dute... Sartuko nahiz, bestela gero kuxuxatzela. Betano izeneko zera batek... perfil batek elkarabanatu zuen. Atletiken arerioaren sareetan eginda ezagun, ez da? Bai? Bai. Kontu ofizial bat zala matezun behintzat. Eta Topatzen ari niz, nik uste lortuko dudala. Merezi, Bai. Hemen txedaukagu Alkubila. Hey, we are here in Bilbao in the Basque Country, and I think that today Athletic is going to win 3-1. Maybe Czech people are better with beers than us, but here in the Basque Country we are better playing football than you. Alkubila, gure Alkubila idolatratzeko muga ez dakit non dagoen, berriro jarriko dugu. Osea, Alkubila on fire hemen sare sozialetan beste behin ere. Hey, we are here in Bilbao in the Basque Country, and I think that today Athletic is going to win 3-1. Maybe Czech people are better with beers than us, but here in the Basque Country we are better playing football than you.
Esateu alkubilak danju, begi bat isten duen bitartean eta garagardoarekin horrela aurrera. Kostari, Da pixkat, badago meme bat mitikoa Leonardo DiCapriorena. Bai, Django pelikulakoa. Hola. Bai, ez? Hola, tipo kosmopolitan kopa batekin, edo kopa batekin, eta aurpegi hori jartzen du alkubilak. Bueno, ez da lehenengo aldia. Roman izan zen orain dela aste batzuk ere alkubilaren bideo bat hor saretan tope. Bai, alkubila. Bozera maia atletik. Oiena, gauza onak dauzkagu saio honetan. Baina, futbol zalen proliferazioa ere kontrolatu beharko du momenturen batean. Hori ere bai, egia da. Ja, bai. Nahiko adineu, Nahiko adineu. Bai, ados nau. Hau esan da, zera, nire maite duta kontatu beharko dizuet. Ez dakite, ziur nondik tira. Hemen nabil, zalantzekin, baina uste dut, badakidala nondik izango den. Siempre va con su caguama y cuando se decide entrar a un bar, perfumes Buenos Aires volarán. No te imaginas la que se va a armar bajo su falda. Río que estoy ciega por eso. Nere maite duta, maite duta baino gehiago, eta lotura doka, Oscar sarietan, nominazio gehien jaso dituen pelikularekin, Emilia Pérez pelikularekin, badakizue, hitz egin dugu honen inguruan azken asteetan, eta lehengoan goiurik ere aipatu zuenez, bazegoela, pelikula horretan, alako axolagabekeria guionistiko bat, edo bere zuzendaria Jack Odiagdek esan duela, bera ez dela dokumentatu, ez duela bertako giroa ezagutzeko intentziorik edo erakutsi, egia da, nengoan goiurikin esaten nuenez, emaitzak fikzio batean ez badu hori agerian uzten eta balekoa balitz, auskalo, ez da gize puntutaraino egiten dugun sorkuntza prozesuetan dagoen guztiak ere baduen dokumentazio hori atzetik, ez ikerketa hori, baina noski emaitza ikusi behar, eta gero pixket ikertzen ibili nintzen, eta Jack Odiak delako hau, da nepobi bipijo bat, dagoeneko bere azken urteetan murgilduta, baina, familia zinematografiko baten semea, elebakarra, frantzesez soilik hitz egiten duen tipoa, baina Hollywooden arrakasta lortzen ari denak gaur egun. Eta azken aste honetan, nik badute WhatsApp talde bat Mexiko eta Kolombiako lagune talde handi batekin, eta horrelako notiziak segituan agertzen dira ez. Eta berak esan du, espainola, gaztelera, badela hizkuntza bat herrialde pobre eta migranteena. Eta noski, honek pentsatzen dut Espainiar estatuan ere haserrea sortuko zuela, eta Amerika Latinan ere bai. Eta hemen, noski, gu bagara egoera xelebre batean, ez? Euskaldunok badakigu, frantsesa eta espainola gure hizkuntza gutxitzaile eta minorizatzaile nagusiak direla, hizkuntza zapaltzaileak direla, beste edonorren gainetik, ingelesa bezalako hizkuntza baten gainetik ere gaur egun jarraitzen dute espainolak eta frantsesak izaten gure zapaltzaile, baina era berean, Espainiarekin edo Mexikorekin harremana duen orok badaki, bertan zapaltzeko intentziorik ez duen jendea badagoela, eta hizkuntza hori bere hizkuntza lehenengotzat eta bizi duena, ez? Eta hemen nik uste estatu batuetako eta Amerika Latinako kontestuan kokatzen balin badugu guztia, badela nolabait trampismoaren eraginez eta bereziki azken bilabete hauetan, sortzen ari den olako jarrera nazi baten jarraipena, ezta? Eta uste dute, hitz guztiekin esan daitekela, oraintxe estatu batuetan gertatzen ari denak badituela jarrera naziak, ezta? Nazismoaren osagaietako asko. Eta badago zerbait, lehengoan antropologo batek aipatzen zuen, esaten zuen, badagoela estatu batutan, baduela mende bieren edo 3 laurden Alemanian gertatu zenaren antzeko zerbait. Eta badagoela jende asko jakitun gertatzen ari dena, erabat gaizki dagoela, baina boterearekin lerrokatzen ari dena. Eta hori zinetik gertatzen baldin bada,
oso arriskutsua da. Odiakdek egin du horrelako pelikula axolagabe bat, errealitate migratorio, narkotrafiko eta bestelakoari dagokionez, berak onartu duenez, emaitzak fikzioak eman dezake emaitza on bat, nik ez dut oraindik pelikula ikusteko aukerarik izan, ikusiko dut, baina batez ere badago beraldetik, eta honek badauka bere jatorri burges aberatsarekin ere zer ikusia, axolagabe izatearen eta boterearekin lerrokatuta egoteko ose bat, ez? Eta esatea, espainola Ameriketan pobreen eta migranten hizkuntza dela, larria da, ez duzulako zer ezagutzen. Ez dakizulako zer esaten ari zaren, ez duzulako bertan gertatzen ari denari buruz ezer jakin nahi eta ezer jakin nahi horretan gainera mikrofonoak dituzu, ez? Bueno, ez da gizagatuko den Oskarretan, baina garbi geratzen ari seguna da, odiak totoa dala. Pertsona honek daukala, Hollywood gobernatzen dutenen eta estatu batua gobernatzen dutenen nolabaiteko jarrera politiko berbera, ez? Hitzegitearen doakotasunaren zilegitasun hori, ez? Pentsa, badakizu estatu batuetan helikoptero militar bat eta hegazkin baten arteko istripu larria gertatu dela eta Trumpek segituan baliatu du esateko hau Biden eta Obamaren integrazio kanpainen ondorioa dela eta gaitasun intelektual gutxiko eta arazo mentalak eta bestelakoak dituen jendea jarri dutela lanean horrelako lanetan eta horregatik gertatu dela istripua, ez? Esan inbardia, Ez daka... Oso egoera larrien aurrean gaude eta doakotasun horrekin hitz egiten ari da Trump, baina arazoa ez da Trumpek hitz egitea. Arazoa da arekin lerrokatzen ari dela eta hemen paralelismoa beste momentu historiko batzutan bizi izan ditugun gehiagikeriekin ere berarekin lerrokatzen ari dira beste. Ikusten ari gara bideoak non umeak, gazteak eta bestelako migranteak ari diren deportazioetan etxera buelta egiten eta etxera buelta horretan eskuburtina jantzita, kateatuta, baldintza, giza eskubideak erabat urratzen dituzten baldintzetan inungo deliturik egin gabe, eta bitartean nola Trumpek esaten duen narkotrafikanteak ari dela itzultzen bere herrialdetara. Eta jendeak diskurso hori sinistu egiten duela, ez? Beraz uste dut indarrez egin bar diogula guzti honi, eta noski, odiakdek zinema zuzendari batek horrelako zerbait egiteak beharko luke boikot kolektibo bat bere zinemaren inguruan, eta uste dut nahikoa dela, ez? Estatu batuetara pentsakera okerrarekin leku hobe baten bila joan diren jende asko, zilegi da saiakera, baina leku okerrago batera doaz kasuen gehiengoetan, eta hilabete batzuk pasa ditut Ameriketan honen inguruan lanean, eta uste dut badaki dela zertaz ari naizen, baina jende horren auskortasun, jende horren mina eta beharra horrela baliatzea eraso doakoak egiteko uste dut ez dela inondik inora zilegi, eta benetan hau eten beharrean gaudela ala beharrez, eta jak odiak zuzendariari, Emilia Perezen zuzendariari ere, horrelako kordoi sanitario moduko bat egin barko diogula, eta benetan kontu euki esaten ari diren, entzuten ari garen gauza guztioekin. Starting something. I find a comfort in you. How do you find what is the truth? The places that you take me. Eta noski gure txatari begirare jarri barrako. Gorkak esan du egunon, zorionak nire lagun magoei, Eneko, Maria,
bueno, zorionak hemendik ere. Inigo, nire bufanda utzi nun laborategian, Gorkatzo bisitan etorri zen, eta nik uste dut aitzaki utzi zuela hemen eire berriz ere bisitan etortzeko. Ez din hartuko. Bufanda uztiaren Gorka hori truko zaharra da, zu baino zaharragoa. Eta Gorkak baditu dagoeneko udaberri batzuk bizita. Dantza aparta, Oiana gaur ahots gabe, zer da, ahots aurratuta? Ibili naiz, baino gaur hobeto, ez? Nik txukun entzuten dut, igual pixkatu rendik urratu puntxu bat bazu? Obe jarri du. Ba. Obe, ni baina, hola, ahots gabe, zera. Obe, vale, Gorka, ondo ari zara, barkatu, ni erratu naiz. Nire maite dut, eta bihar ernalira noala zapotxin paiazoaren ikuskizun berria ikustera, eta igandean, esan ezin, oinatin, atzo arrasaten, izan ginen. Bagoiena, Bai. Nik uste dut atzo kontzertu etorritako batzuk, igandean oinatira etorriko direla. Seinale ona. Gorka Orbizu ikusteko ezin da joen nire urteak eta ezin jun eire gaixoa, dena pasatzen zaizu. Iruditu. Aritzek Instagram dauke alkubilak, bai, Gorka, aritz alkubilak hartzen badazu, the one and only, ez dago besterik, bertan topatuko duzu. Nik nahi dut ikusi, ze ikusi nahi duzu, Emilia Perez Gorka. Egia esan nik ere, zalantza daukatze, igual boikota egiteko plan horretan. Ja, nik ikusi dut egia esan. Iritzi sendo bat ukitzeko. Bai, igual iritzi kritiko bat eukitzeko, ez? Bai, egin genezake salgo espen bat edo zerbait. Bai, ikusiko dugu. Aizue, goizeko 11:35 minutu, segituan zuekin garela, horrela goazela hemen, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko 11:36 esan da bezala, eta bai, pres garela, zuekin urrengo minutuetan aurrera egiteko. Gai korapilatxoetan murgildu behar dugu, murgiltzen jarraituko dugu. Zergatik gaude hemen, maitia ardiz betetako belai berdea eta zergatik ez hotela Hogei urteko kartela zigorra, 56.000 euroko zigorra eta milioika euroko kalte ordainak ordaintzeko arriskoa ezarri zaie 7 baztandarri aroztegaren proiektuaren aurka egiteagatik. 300 biztanle dituen Nafarrako Lekarozko herrian, 228 etxebizitza izango dituen luxuzko urbanizazio bat, Hilton kateko luxuzko hotel bat eta golf zelai bat egin nahi dituen proiektua da aroztegia. Eta 2021ko apirilean aroztegiko lanak egilderazteko egin zituzten protesta ekintza batzuengatik epaituko dituzte auzipetuak, proiektuaren aurkako kanpaldi batean parte hartzagatik. Akusazioak talde kriminal antolatu bat osatzea egozten die, baita derrigortze eta bortxa delituen erantzule izatea ere. Urtego kartzela eta 56.000 euroko zigorra 7 aztandarri. Zertaz, 300 biztanle eskas dituen Lekarozko herrian 228 etxe bizitzako urbanizazioa, Hilton kateko luxuzko hotela eta golf zelai bat egin nahi duen proiektua da aroztegia. 2000 hamarkadatik hona, baztango herritarrek haien kontrakotasuna erakutsi dute argi eta garbi hainbat bideren bitartez. Lehenik Lekarozko herrian eta ondotik baztan mailan egindako herri galdeketen bitartez, edota herri mugimendutik eta baztango udaletik urte luzez egin den lanketaren bidez. Horren gainetik, 2008ko hauteskunde bezperan UPNek udalez gaindiko proiektu gisa izendatu zuen aroztegikoa. Trikimailu juridiko honen bitartez, Nafarroko gobernuak baztango udalari erabakitzeko eskumena kendu zion. Eta zenbait herritarri lurrak ebasteko bidea erraztu zion aroztegia SM enpresa pribatuari. Testuinguru honetan eta baimen guztiak izan gabe, 2021ko udaberrian hondamakinak sartu ziren aroztegiko lurretan. Herritarrek saraskia galditzeko bertze aukerari etzela eta gorputzak makina aintzinean paratuz obra gelditu zuten. 14 egun irauntzituen akanpadan Euskal Herri osoko jendea batu zen borrokara. Desobedientzia zibila eta asanblada tresna gisa harturik lortu zen makinak handik lekutzea.
neurrizkanpoko represioa ailegatu da ondakoan ere. 7 aztandarrek alimeleko zigor eskaera jaso baitute. Guztira 20 urteko kartzela eta 56.000 euro. Gainera, Espainiako eta Nafarroko gobernuari 43 milioi euroko kalte ordaina eskatu die enpresak. Ez da Arosteiko afererekin lotutako lehen errepresio ekintza. Eta ez du bakarrik baztan paratzen jo puntuan, Euskal Herri osoa baizik. Talde kriminal antolatu izatea eta bortxa eta errigortze delituak eskatzen dezkie faltsuki. Herritarren antolatzeko eskubidea da operazio honekin zigortu nahi dutena. Aurrekari penal bat sortuz eta herri mugimendua arriskuan paratu. Auzia salatu eta elkartasuna adierazteko, otsailaren batean manifa nazionala deitu da Iruñean. Lurraren defentsan kriminalizaziorik ez. Araztegiko UGPa gelditu. Bihar, otsailaren lehenengoan, manifestazio nazionala ditu dute Iruñean, 4 aurrera. Borroka hau lurraren defentsatik haratago da, eta zigorra hau ez da ausazkoa. Hortarako, omen dugu gurekin telefonoaren bestaldean Gorka Laurnaga, biharko manifestazioaren atarian. Egunon, Gorka? Egunon, miresker hautsa emategatik. Zuri. Zer moduz, biharko egunaren aurrean, ez dakitze sentsazio izango dituzuen edo? Gogoz, erranen atun, lan handia inda, orain arte, hola sprint moduko bat, hilabete batean antolatu behar izan dugu hau, eta nik uste dute gauza aski ederra atrako dela, eta jende handana bat bilduko garela, beraz, konten, eta erranen atun zeruari begira, ez jainkoari deus eskatzeko, izik eta euririk ez botatzeko, ematen du hona eginen duela, beraz, konten, gogotsu biharko. Earki. Pixka bat, aritikan tiraka, ze modutan konturatu zineten Arosteiko proiektu hau aurrera zijoala, hau gertatzen ari zela, edo noiz abiatu zen makroproiektuaren aurkako herri mugimendu hau? Bai, borroka hau aspalditik heldu den afera da, ja hor 2003 hasi ziren bazterrak mugitzen haiek, ez? Kasunten, Palazio de Aroztegia enpresak ero sortu zutenak, bai, ez? Promotoriak, baimenak eskatzenan lekaroz ondoko lurrere moietan beren proiektu hori egiteko, eta orduen, 20 urte baino gehiago dituen proiektua da, ez? Eta borroka luzea. Orduen, hor modu hola pedagogiko edo modu baten errateko, hiru busketan, ez? Hiru momentutan zatitzen aldugu proiektua, batetik, pelotazo urbanistikoa deitzen dugu momentu hori, ez? Hau da, haiek erosi zituzten lur batzuk arras merke, eta gero hor, aprobetxatuz ilegalizazio momentua zela gainera, eta baztango udalen ezagola denen ordezkaritza birkalifikatu zituzten lur horiek, eta batean beren balioa, ez, biderkatu zen hainbertze aldiz, eta 9 milioi euroko balioa izatera pasatu zen, ez? Eta hor, jokaldi horretan haiek aberastu ziren modu ustel batean, ez? Hoizen zen birkalifikazioaren momentua, gero 2010-etik aitzinera, ez, balago bigarren fasea, eta hor, UGEP izendatu zuten proiektu hau, eta beraz erran nahi du, udalez gaindiko eragina duen plan gisa tramitatzen dela, eta hau da, baztandarrek ez dugula horren gaineko erabakimena, baztandarrak amek aldiz erran dute honen kontra daudela, baina ez du inporta zeren Nafarroko gobernuak erabakitzen du edo inposatzen du proiektu hori hor egitea. Benefizio partikularerako proiektu pribatu bat inposatzen zaigu gure herrian. Eta azkeneko fasea erraten aldugu, ibilbide historiko jakitzeko, dela orai 2020-tik aitzin, 2021 batean sartu ziren ja makinak, paper guztiak izan gabe, akampada egintzen, eta orain etorri da errepresioa. Eta, hor ja 2008 inguruan sortu zen Aroztegia eta gero zer plataforma, eta, ikusita hor fronte guztiak erabili beharko zirela proiektu hau gelditzeko, instituzioak, karrikak, sindikatuak eta guztia, sortu zen proiektu hori, unen inguruan borrokatzeko, borroka ideologikoa egiteko, eta altzen guztia, fronte guztiak erabiliz, eta, aspalditik heldu den afera da, eta orain erran bezala, errepresio momentu unten gaude ba. Galdera hori erantzun duzu, baina nola hasi zineten honen aurrean antolatzen gaur egun egoera dagoena dago, eta 2021eko kanpaldi hori izan zen pixka bat mugarri hori, nola antolatu zineten horren aurrean, eta hondamakinak bertara sartu ziren eta momentu egiten nola antolatu zineten? Hor, azken gerran duzun bezala, azkenean, instituzioetako bidea nola baitere, moztu zen, agoa etxi izakuten, ezin genuen deus erran, edo berdin du, zer erraten algenuen, azkenean paperak izan gabe, dena, xuxen izan gabe ere, sartu ziren ja, ondea makinekin, lur horiek denak, iraultzera beren errepiriak egitera, eta obra horiekin astera,
Eta orduen, karo, guk jaz genuen bertza alternatibari, baizik eta injustizia ikaragarri horren aitzinean, bagan eta makinen aitzinean esertzea, desobedientzia zibil baketsu bat eginez, ez? Eta hori da gertatu zen, azkenean, hor sartu ziren makinak, orduen, jende bat joan ginen, modu espontaneo batean, eta aizu, hemen zer gertatzen da, eta, saiatu pixel protesta egiten, eta gero batzar batean, ez? Adostu genuen, aizu, hau ganbarko da, eta aldugun neurrian gure desadostasuna erakutsi, ez? Eta hortik etorri zen gero kanpaldia horregon ginen dozena bat egun, Aroztegiako lurrere moetan, Lekaroz herriaren ondoan, horregin genuen akampada bat, eta horregin genituen gure protestak, erran bezala, makinen aitzinean eserik ginen, eta bertzerik ez genuen egin, Eta hau azpimarratzen dut importantea delako, zeren karo, gero guri eskatu digute hor, bortxa delituak egin genituela, derrigortze delituak, eta gainera banda kriminal bat garela, ez? Eta, hau gauza aski surrealista eta lotxamangarri da, guk egin genuelako gelditzen zitzaigun azken gauza, eta da hor, desobedientzia zibil baketsu bat, ez? Baina modu hortan egin genuen, eta Euskal Herriko gainera bazer guztietako jendea torri zen, eta egun aski, interesgarriak izan ziren, ere, nahi baduzu, implikazioaren edo aktivismoaren, ez? Ikuspuntutik hor elkartu ginen, sumatzen zen batasun bat, ez? Olako proiektuen aitzeneko injustizia, Aroztegiko ez delako lehendabiziko kasua, direlako lako bertze ameka kasu, eta hola joan ziren obrak, eta azkenean dozena bat egunen ondotik, haiek erabakizuten obrak bertan bera uztea, edo behintzat makinak hartu eta joan ziren, eta hortan gelditu zen, eta ematen zuen, hola xentzagola, airean proiektu edo ezkenekin zer gertatu bat zen, eta hor duen, haietu zen, gure postontzira, zazpi baztandarri, haietu zitzaigun, akusazioa, Aroztegia SL enpresak egindako akusazioa, eta errandu zuen, kargu horiek ez, ematen dizkigute, bortxa delituak, talde kriminala, eta milioika euro, gure bizkar erortzeko arriskua. Pixka bat atzerago joan da, esan duzun bezalazuk, 2010an Baztango udalak lur horien gainean zuen irigintza arloko eskumen hori galtzen du, eta Nafarroko gobernura pasatzen da. Momentu hortan zein eragin izan zuen lurraldean? Nola hartu zen horrelako albiste bat? Gauza gogorra izan zen. Gauza aski gogorra, injustizia ikeragarri baten sentsazio izan zuen, nik uste dut ere impotentzia sentsazio momentu bat, zeren ez ugepa figura hori modu trampati batean erabili zen, eta haien interesak defenditzeko bakarrik, haiek modu arron usteletan azkagarri batean jendiaren bizkarra beraztu nahi dute, hau da ustelkeria kasu klasiko bat, bertze milaka edo kusi dire hainbertze tokitan, ladrilloren kultura deitu zaion hori, hortaz pelotaz urbanistikoa, eta hoi gutxiez eta gainera proiektuaren gaineko, iritzia kendu ziguten, zeren lekaroztarrek batzarrean errantzuten, ez haiek ez zutela ikusten hor bir kalifikazio egitea, egintzen herri galdeketa bat Baztanen, jendearen gehiengoak errantzuen, ez Baztango udaleko ordezkaritzak eta batzar nagusiak errandu 10 aldiz proiektuaren kontra dagoela, baino berdin du, zeren proiektu pribatu hori, promotore pribatu batzuen interes espekulatibo eta turistiko nahi baduzu, hoiek bulkatzeko egintzen trampa hori, gauza bat da, ez dakit, ugepa erabiltzea, nizerrakit, bidegorri bat egin nahi delako, edo nizerrakit zer demonio, tren txikitoa abiatu nahi duzulako, eta udale berri bat baino gehiago eukitzen dituelako, hoi bertze kontua da, baina proiektu pribatu bat hola inposatzeko hoi lotxagarri da, Eta hor gainera sainalatu bat dire, erantzuleak nor diren, eta kasuntan alderdi politiko zehaz batzuk, UPN, geroa bai eta PSN egon dire horren atzean, eta haiek egin dute, trampa hoi, haiek bihurtu zuten UGEP, eta haiek gainera izan dute orain arte aukera, eta oraindik baute aukera, hoi bertan bera usteko, baino ez dute nahi, Beraz, injustizia handi bat bezala sentitu dugu beti, eta ez da lehendabiziko aldia, zeren erdizen kasuan, erdizen egin nahi du Magnesitasek arrobi proiektu handi bat, eta horrekin dute zehazki berdina. Baztandarrek 10 aldiz erran dute horren kontra daudela, erabateko adostasuna dago hortan Baztanen, edo arras handia, baino berdin du, zeren berriz ere, Nafarroko gobernuak interes pribaturako hoixen egin du, jokaldi hoi egin du. Zuk aipatu dezuna, enpresa Palacio de Aroztegia SL izan da, eta hori izan da aurrera eramanduna proiektua, gobernuaren laguntzaz noski, eta zen izan da enpresa horren jarrera egoera honen aurrean? Kriminalizatzea, holaxen, Hoi da laburrean erranta.
zeren oraiko kriminalizazio kasua ez da lehendabizikoa, egon dire bertze ameka, bai? Baztango alkateak 4 alditan eraman dituzte epaitegietara, Garbin Elizegi 2 aldiz eta Joseba Otondo 2 aldiz, akusazio gainera surrealistekin, batean errate baterako Garbin Elizegik pelotazo urbanistiko bat zela errateagatik, hitz horiek erabiltzeagatik, eta gainera evidentia den gauza hoi salatzeagatik eraman zuten epaitegietara. 4 kasuetan galdu dute, usten delako, azkenean haiek gezurraren gainean eraiki dutela, eta ez duela nondik hartu kontuak, ez? Baina holaxen jokatu dute, kriminalizatzen, eta ez bakarrik gure kasuan, aitzinago ere bai, bertzein bat baztandar, eraman zituzten epaitegietara, 50.000 euroko eskaerak eginez, alako akusazio potoloak botaiaz, errateagatik Palazio de Arostegia Palazio de Arostegiaren historia hori pelotazo bat zela, ez? Gero erraten dute iritzi askatasuna eta ez dakit zer badakit zer, ez? Baino hausen da gertatu dena azkenean, nik uste dut hor fondoan dagoena dela, haiek ez dute legitimitaterik, eta alako enpresa pribatuek beren joko zikinak egiteko legitimitatea galtzen dutenean, orduan ez dute represioa bertze aukerarik, ez? Haiek amorru handin sentitu dute herritarrek izan dugun jokabide hoi, ez? Eta orduen hausen epaitegien bitartez egurra ematea bertze aukerarik ez dute biletu, gainera biztan da haiek badutela hortako gaitasun gehiago, badituzte baliabide ekonomikoak, badituzte abokatu handiak, ezagutzen dituzte epaileak, eta hoixen da joko zelaia, ez? Eta orduen gero demokrazia eta ez dakize horrekin haua betetzen zaie, baina gero demokrazia modu demokratikoan erraten denean hau ez dugu nahi, orduen errepresioa, eta hori da gertatu dena, eta hori da enpresak egin duena, eta orain gertatzen nahi dena lotxagarria da, eta hortaz guk erraten dugu hemen epaitegian, ez, epailearen aitzinean eserita egon barko zirela haiek, ez gu. Eta ez hori bakarrik, 53 milioi euroko kalte ordainak ere eskatu dituzte, eta horiek agian badago aukera bat zuen bizkarrainera erortzeko, ez dakit hori gertatuko balitz egoera asko aldatuko litzateke, ezta? Bueno, hor, bastanen badago erranairu poiet bat erraten da aseriak puztana ezin altxa, ez? Hau da, aseriak ezin duela puztana gorde, ez? Eta kasunten, evidentia da, ez? Haiek nahi dutena da hemen herriaren edo diru publikoaren bizkar aberastu, hoi da egin nahi dutena, hoi egin zuten birkalifikazio iruzurtzi horrekin, eta hoi egin nahi dute orain, bai? Jendeak ulertzeko proiektua etzen gauzatu, haiek joan ziren, eta orain, haizu, Nafarroko gobernuari eta Espainiako gobernuari erranduzun bezala, eskatzen diote, konpentsazio gisa, 53 milioi euro ematea, haiek ez zituztelako patu baldintzak, edo zutelako bidali aski polizia edo nik zerrakitzer, ez zutelako albidetu proiektu egitea, eta beraz, haizu eman guri horrei 53 milioi euro diru publikotik. Lotxagarri da, ez? Eta hau jendera egiten nahi direna. Eta kontu da, ez, Nafarroko gobernuak edo Espainiako gobernuak ez badi ematen diru hoi, eta epaiketan sententzian ateratzen bada guk proiektu osoa gelditu genuela, eta ez ondea makina bat, bai, horren aitzinean esertzen, orduen gero kostu guzi horiek gure bizkar etortzen ahal dire, bai? Bizkat komplikatu da azaltzeko hortaz, baina hortaz erraten dugu arriskoi dagola, eta arriskoi erreala da, eta agerikoa da, eta orduen epaiketan gertatzen denaren arabera, hortik 5-10 urtetara nort daki, batean 7 baztandar hoiei, eskatzen aldizko gute milioika euro. Ez dakigu zenbat, izaten aldire 500.000 euro, 2 milioi, 10 edo 53, ez? Baino arriskoi badugu, eta horre, aparte personalean estomakan sortzen duen estutasun haundi hoi, ez? Pentsatzen alduzu, bizi guztirako kondena bat da, hoi ezin delako ordaindu, eta gainera injustizia horren sentsazioa bizi guztirako, ez? Dena aldatzen dizu azkenean, bakartzela barnera sartzen dizute horrekin, nola baitatzeko, baino ez da hoi bakarrik, baizik eta hemen denez irri egiten eta diru publikoaren beren sakelak betetzen, ez? Hortaz gertzen nuen aseriarena, azkenean haiek sakelak bete nahi dituztelako, nola edo ala, eta jazta. Eta ez dago bertze konturik hemen. Eta gaur egun nola dago egoera? Obra horien egoera edo nola dago orantxe bertan? Jendeak ulertzeko, orain Aroztegieko inguru horietara joaten bazara, ez dago deus. Hau da, afera dago, makinak joan zirenean bezala. Haiek ondea makinek egindako errepideak hor daude, bai, mugitutako lurra hortxen bertan dago, moztutako arbolak hortxen botaiak, eta deus, ez, olako bazio legal moduko batean dago, deus ez da ukitu, eta dago, denboran galdua bezala, ez, kongelatua bezala, eremu hori, ez. Bueno, afera da,
errandugu kanpaldian ondoren, haiek makinak hartu eta handik joan ziren, eta gero Nafarroko gobernuei eskatu zioten indemnizazioa. Horrekin ulertzen dugu berez haiek proiektuarekin aitzipera segitzeko intentziorik ez dutela. Proiektu zehatz honekin, hotela, golf zelaia eta 228 etxe bizitzak. Zeren, klaro, ezin diozu eskatu Espainia eta Nafarroari indemnizazio ezin dituzulako obrak egin, eta gero aldi berean obrak egin, horrek ez zuen zentzurik izanen. Hortaz pentsatzen dugu, segurazki ere ez dutela obra zehatz honekin segitzeko asmorik. Baino, aldi berean, proiektu hori segitzen du UGEP izaten, bai, eta beraz, Nafarroko gobernuaren esku dago horre egiten dena, hoi 2029 arte hola esleitua dago, eta beraz, etorri daiteke bertze proiektu bat, diferentia, berformulazio batekin, edo arras deus ere ikustegorik ez duena, baino kontua da, lur hoien gainean gertatzen aldena, Nafarro ez dela bastandarren kontua, bai, bizketola ulertzeko. Ja bukatzen joateko, otsailaren batean, bihar Iruñan manifestazio nazionala dituzue, eta, hemendik zerbait ona ateratzerik badago elkartasuna dela esan genezake ez da? Guziz. Haundiz dago jokoan gure ustez, bai, 3 gauza zehatz eta bat orokorra errango nuke, bai? 3 gauza zehatzak dire, batetik, kartzela zigorra eskaera hoiek, 7 bastandarrei, 3 urteko kartzela zigorra, bakoitzari ez, ideia bat egiteko, gero, milioika euroko aipatu dugun, arriskoi, ezpata hoi buru gainean dugu baitere, eta gainera, kriminalizazioaren aurrekari bat sortzeko gainerako mugimenduentzat, ez? Azkenean, desobedientzia zibila egiteagatik, sartzen alba dute sententzia batean, hori banda kriminal bat dela, biharko egunean bertze edozein protesta baketsurengatik berdina, sartuko dute. Hor jurisprudentzia hori sortu nahi dute, nola baitere, ez? Hortaz erraten dugu, denen kontrako afera bat dela, herri guzti bat zigortu nahi dela, herri mugimendua desmobilizatu nahi dela, izitu eta errepresio horrekin desmobilizatu. Ez hori da fondoko intentzioa. Hortaz, 3 gauza horiek jokoan, ez azpiena, baizik eta herri oso baten kontrako errepresioa, eta gero gauza orokorrago bat, ez? Azkenean da, hemen egitazko kriminalek irabazten duten, bertze behin, haiek direla, edo herritarrek erakusten dugun, antolatuz eta gauzak zentzu zerranez eta erakutsiz, ez? Gauden krisi ekosozial momentu honetan sua etxean dagola olako gauzek ez dutela zentzurik eta gainera gutiago modu ustel batean, ez? Sakelak betez, hoi esplikatuz, nola garaitzen aldugun, eta hoi izaten alda, eta badaiteke baiketa ongi ateratzea, eta hau eredu bat bihurtzea, ez, aroztegiakoa, eta hortzako funtsezkoa da, karriketan gertatzen dena, bai? Hor dago partida, gu lortzen badugu agenda publikoa mugitzea, eta honek oi hartzun handia izatea, epaileak ez dira ausartuko, hain injustizia handia behintzat egiten, hortaz, funtsezko afera da, otsailaren batean, biharko egunean egiten duguna Iruña. Bakarriketan izango den partida hori, Iruñako kaleetan bihar arratsaldeko 4:00 aurrera izango da, manifestazio nazionala dituta dago, eta bertan, jendetza bildu eta Gorka Larrañagak dion bezalaxe, nolabait mugarri bat ere ezarri, gaizki ezarri nahi dutenek mugarri hori eraiki ez ezaten. Gorka Larrañaga, besarkada handi bat talde guztiari horatzean lanean, borrokan eta erresistentzian ari zareten guztiontzat, eta harremanetan izango gara, biharkoa izan dadila indartsua, eta esan bezala lor dezala, neurri txiki batean baldin bada ere, nolabaiteko balazta ezartzea hau nolabait kriminalizatu nahi duten entzat. Mil eskerra honditz eta berriz eskerrak bai entzule guztiai, zeren herri gutar guztien babesik gabe hau etzen posible izanen, beraz, animatu bihar torzera eta mil esker berriz. Eskerrik asko, Gorka.
Minutu bat goizeko 11:00 oraindik gauza asko gurekin. Xabi Solano segituan izango dugu telefonoaren bestaldean. Esne beltzaren agurra eta kontzertu mundiala ere badator. Euskal Herriak badu biltzeko 11 arrazoi asteburu honetan. Eta denei begira izango gara, baina tartetxoa utziko dizugu Asperenen kantu ederronekin ibiltariarena entzuten eta bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Naiz irratian, bigarren kafea. Bagoaz esan da bezala estudio zentraletara Zaloa Badiola lankidea antxe dugu, eta Zaloa egunon? Egunon, bai, 5.000 bat lanpostu zuzen dituen Gasteizko Mercedes-Benz enpresak martxoaren 2tik 2 murriztuko ditu lan txandak, produkzioaren beherakadaren ondorioz, hori dela eta otsailetik aurrera aldi baterako kontratuatuta zeuden 180 langile inguru botako ditu. Enpresa batzordeak gogorarazi duenez, furgoneten ekoizpenak behera egin du, eta Alemaniako multinazionalaren zuzendaritzak erabaki du 2016ko urritik martxan zegoen gaueko txanda ezabatzea martxoaren 3tik aurrera. Neuri horrek aldi baterako 180 langileri eragingo die, Igor Gebara batzordearen presidenteak azaldu duenez. Otsailaren erdialdetik aurrera behin-behineko langile horiei kontratuak amaituko zaizkie, eta ez zaizkie berrituko, eta kaleratu egingo dituzte martxoaren 3 baino lehen guztientzako neurria. Bete arte, bitartean Gasteizko fabrika handitzeko lanak abian dira, furgoneta elektriko berria ekoizteko 2026an merkaturatzeko asmoa dute. Eta Euskal Herritik nazioarterakoaz, inongo frogarik aurkeztu gabe, eta Washingtongo hegazkin istripuan hildako 67 pertsonen gorpuak uretatik atera ez dituztela, Donald Trump, Ameriketako Estatuetako presidenteak Biden eta Obama egin ditu, ez beharraren erantzule. Horren ustez, aire kontrolatzaileak kontratatzeko baldintzak leundu zituzten demokratek, desgaitasunak zituzten hautagaiak aukeratzeraino. Trumpen ustez, Bidenen eta Obamaren aurreko administrazioek desgaitasun intelektualak eta psikiatriko larriak zituzten pertsona kontratatzeko politikak bultzatu dituzte. Infrentzuan, presidente errepublikanoak uste du Trump abiazio sisteman lan egiten dutenei, Ameriketako Estatu Batuetako abiazio sisteman lan egiten dutenei maila altuagoa eskatu behar dietela. Aire kontrolatzaileen lana zalantzan jartzeaz gain, hegazkin militarreko pilotuaren kontra ere egin du Trumpek, hotz egiten zuela, baina zerua garbi zegoela eta pilotuak arazoak zituela ematen duela gaineratu du. Trumpek baieztatu du istripuan ez dela inor honek atera, azken orduetan dozenaka gorpu atera dituzte uretatik eta faltan diren 14 lagunen bila ari dira erreskate taldeak. Bien bitartean ikerketak aurrera jarraitzen du, baina luze jo dezake. Ikertzaileek uste dute 30 egunen buruan izango dutela istripuaren arrazoien lehen txostena. Eta Ameriketako Estatu Batuetako presidente kargua hartu bezain laster Donald Trumpek ez du inorrepelutzi hartutako erabakiekin. Kargua berriaz jabetu bezain laster, makina bat agindu jarri ditu indarrean, eta horien artean bada mendi baten izenarekin lotuta dagoena. Aurrerantzean Denali mendiari jatorrizko izenak kendu eta bere garaian ezarretako beste bat ezarriko du, McKinley, William McKinley presidentearen omenez. 1896 urtean urre bilatzaile batek, William Dickik proposatu zuen mendi hori McKinley deitzea, hain zuzen ere aipatutako presidente izandakoaren omenez, eta 1910ean berriz McKinley hil zuten eta hainbat eragilek ahotsa altzatu zuten mendiak jatorrizko izendapena jaso zezan. Han goian dagoena, hori da bertako biztanleen hizkuntzan Denalik adirazi nahi duena, baina herritarren eskaerak ez zuten aurrera egin eta aurrerantzean Donald Trumpek ezarri duenez McKinley deituko da mendi ura. Hauxe izan da goizean zehar kontatzeko genuena. Informazio gehiagorekin bueltatuko gara 12 Eskerrik asko Zaloa Badiola esandakoa, jarraipena eguerdiko 12etan, hementxe Naiz Irratiaren informazio zerbitzuetan, bagoaz, aurrera 11:04 minutu diren honetan. It's a new dawn, it's a new day. Ooh.
Breath can on by, you know how I feel. Pentsatu nahi dugu agur bat proposatzen denean eta agur hori denbora batera iragartzen denean agur hori deitzen duenak espero duela bidea luze izango dela eta agur esateko momentu hori ere joango dela iristen pixkanaka, hortarako prestatuko duela bere burua edo euren burua eta iristen denean preste egongo direla. Baina ez dakigu Esnebeltza taldeko kideak eta Xabi Solano bera erabat prest dauden bihar otsailaren batean Bilbao Arenan Miribilan izango den Esnebeltzaren agur deneri kontzertu berezi hortarako bidelagun ikaragarriak izango dituzte, Fermin Muguruza, La Pegatina, El Canijo de Jerez, Txambao, Pini bera egongo da, Juancho Arakama, Gorka Suaia, Flavio, Xiberutxeko lagunak eta beste inbeste sorpresa gehiago iragarri dituzte. Bueno, familia handi baten agurrare badelako nolabait, baina zalantza hori dugu buruan, ea iristen den prestatzera horrelako agur baterako, horrelako proiektu baten, nolabait aurrean den pertsona hori. Xabi Solano telefonoaren bestaldean dugu, Xabi, egunon eta ongito horri bigarren kafera berriro. Egunon danoi. Prest altzaude, nola dago gizalarru hori, nola zaude barrutik? Bueno, bai, prest gaude. Izugarrizko lan hartu dugu, biharkoa prestatzen, eta, dena ondo ateatzeko, aste guzti hau, dena fleko guztiak, izten jongan gera, pixkanaka, eta gogoz, jai erraldoi egiteko, eta etorriko den guztiekin, disfrutatzeko. Bueno, Esnebeltzaren ibilbidean, ez dakit, zuzeneko batera horbildu den edonork, imagina dezake, berez horrela izan delako, Esnebeltzaren kontzertuak izan dira, kamarote erraldoi bat, kamarote desastre bat, non dena gerta daiteken, jende asko hurbil daiteken, eta inoiz aipatu duzu, batez ere azken aldian familia handi baten agurra nola gertatzen den, agurrerako nolabait kamarotea baino itsasontzi osoa dakartzu, eta horre jende asko, lagun asko, eta besarkada asko izango dira holtza gainean. Bai, guretzako izango da oso sentimenduz betetako kontzertu bat. Normalian 16 pertsona mugitzen gea kontzertuetan. Pentsa, bihar kriston pila izango gea, hor Bilbon, gainea, Bilbao Arena dena salduta dago, jende piloa, denekin bat egingo dugu, eta esan bezala sorpresa pilo bat do, eta nik uste Miribila bera izango dena talde oso bat, familia bat. Aizu, prestatu zara ondorenerako, Xabi, edo ez duzu nahi pentsatu biharamun horretan? Ez dut pentsatu, baina nik uste izango dela hori dutzapenez betetako biharamon bat, betirako gehatuko dian argazkitxo horiek, zean, hori izapenetan. Batek egiten duen bila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizi. Aizu, Xabi, ez dizugu minutu gehiagirik enduko, badakigu egun hauek eromena izaten ari direla, eta eskertzen dizugu, tartetxo hau hartu izana, baina zer esango zenuke gelditzen dela lotzeko eta zer dago lotuta. Ia dena lotuta egongo da, baina ziur, oraindik gaurko egunean zure buruan eginkizunak edo nolabait lotu beharreko gauzatxoak ere geratuko direla, ez? Bueno, lehenengo gauza dana da, miribilara iritsi, eta baketza bere posizioan jarri eta ikustea, ez dena nola izango dan, lehenengo ikusi, miribila guztuta, eta gero, larun batean, gogoratu ez, nola izan da lehenengo momentua ez, jarri gala jenderik gabe eta ikustea alako batean beste jenderekin. Bueno, Xabi, esandakoa asko gozatzea espero dugu, tartetxo txiki bat aportu nahi genizuen, akaso kontzertua pasata nolakoa izan den kontatzeko tarte luzeagoa
hartuko dugu, baina bihar gaueko 9:00 aurrera nolabaiteko mugarri bat ere gertatuko da euskal musika gintzan, espero dugu gozatzea, jendeak gozatzea, eta diogun bezala, edo zuk esan duzun bezala, ez? Denon kontzertu horretan, milaka pertsonen arteko ahotsoiek elkartu eta benetan aje goxoa ustea biharkoak. Gozatu asko, eta esandakoa datorren astean tartetxo bat hartuko dugu lasaiago, konta diezaguzun zer gertatu den, nolako izan den guztia. Eskertzen da, deitzea eta gustaz gogoratzea, mila esker. Zaindu asko, besarkada bat. Euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi goizen goizi. Ezan besoan nire naia da baizi. Euskaraz bizi nahi goizen goizi. Ez dakit, oiana irezer sortzen dizuen orakorrean ez, euskal talde handiek edo nolabait aro bat markatu dutenek naturala da, agurrak naturalak dira, eta ziurrenik osasuntxoak ere bai ez, estenarako, baina era berean ez dakit, nostalgia edo pena puntua sortzen dute ez. Justo ari nintzen mentxatzen nostalgia horretan, ez? Jarraituko dugu beraien abestia dantzatzen, kantatzen, baina, ja ez ditugu ikusiko, ez? Holtza baten gainean, printzipio, zorrela talde bezala, eta bai sortzen du zehose, baina, esaten duzun bezala, azkenean bizitzaren zikloa da, batzuk agur esan, beste batzuei ongi etorri emango diegu, eta hola, baina, bai, zehose hor mugitzen da, edo entzutezunean esatezu, ai, ze pena. Baina, egon geha horrere, ez? Eta horrekin gehatu behar du. Ikusi ditugunetan, eta gozatu dugula beraiekin, eta gozaten jarraituko dugula beste modu baten ere. Bai, nik oroitzapen hori daukat, ez? Javier esaten nion, zentzu honenean, ez? Kamarote desastre bat, ez? Dena gerta daiteken, denak duen tokia, denak topatzen du bere tokia gainera, ez? Gero musikalki ere, da zen, nola posible, hainbeste jende, hainbeste instrumentu, hainbeste improvisazio, baina bai, badago espazio lauso bat hor, ez? Nebeltzaren kontzertuetan, dena gerta daiteken, eta uste dut hori... Bizi-biziak dira, ez? Edozi momentutan pim, pam, pam, zu. Bai. Hori faltan botako dut, baina... Bueno, beraiek ere bai, baina tira, esan da bezala nik uste Xabirekin datorren astean hariko garela lasaiago, eta kontatiko digula, baretasunetik, etapa honen amaierak ere, ze suposatu duen. Goizeko 11 eta 11 minutu ditugu, eta guk urrunera begire jarri behar dugu, naiz eta gurearekin lotura duen giro batera goazen, Palestinara begira hain zuzen ere. Oso trebezin batzen hemen ezabatarri nundan zubeterik isotzaitzia Leki unia bestiak alizan itzen ere otzabeki eta mizi ederreko baten amesten Oso trebezin batzen hemen ezabatarri nundan zubeterik isotzaitzia Leki unia bestiak alizan itzen ere otzabeki eta mizi ederreko baten Otsaiaren 7 da gertatzekoa. Baskonia eta Makabi talde Israeldarraren arteko partida jokatzekoa da Gasteizen. Israelgo estatu genozidaren aurpegi garbiketa kanpainaren artean, kirolak badu bere biziko pisua. Normalizazio giroa, mugetatik kanpo ezer gertatuko ez balitz bezala egite hori. Hori da zuzen ere, kiroleien bitartez lortzen dutena. Palestinarekin elkartasuna mugimendutik asteak daramatzate saskibaloi partida honen aurka mobilizatzen eta hainbat kirol talde eta mugimendu sozial zein gizabanakoen atxikimendua lortu dute, hainbat agerraldi egin, instituzioak presionatu, nolabait partida hau gertatu ez dadin. Palestinarekin elkartasuna taldeko Xabi Losada dugu telefonaren bestaldean. Xabi, egunon eta ongitorri, bigarren kafera. Hau, pakaixo, egunon. Bueno, Xabi, lehenik eta behin, zer modu zaretez, oso borroka zaila dirudi eramaten ari zareten hau. Pentsatzen dut babesa handia eta elkartasuna izan duzuela, batetik, baina era berean frustrazio handiko uneak ere bizitzen ariko zaretela ez?
Bai, a ber, borroka zaila da, herri palestinarrak orentxe bertan daramana, ez? Orduan, lehenik eta behin guk uste dugu egiten ari garena, hemendik minimoa izan beharko lukeena dela, ez? Orain, egia da, minimo hori, guretzako zentzu komuneko izan beharko lukeen hori, ez denez, hori bada frustrantea, eta orduan egotea zentzu komunaren kontra hori aurrera ematen, diosun bezala bada frustrantea. Orain, egia da babes asko jasotzen ari garela, eta zentzu horretan, agerian geratzen ari da, egoera honi aurre egin behar zaiola, eta, aurre egiteko antolatzeko beharra dagoela, eta ikusten ari gara hori, edatzen ari dela ikuspegi hori, ez? Baskonia taldea berarekin, udalarekin, diputazioarekin, jaurlaritzarekin, instituzio ugarirekin aritu zarete azken aste hauetan. Aritu, soilik aritu ginen, edo batu ginen, orain dela pare bat aste, Baskonia klubeko zuzendaritzaren ordezkaritza batekin. Hau da, orain dela pare bat aste haiekin batu ginen, plantatu genien, guk planteamendu genuen, edo nola ikusten genuen guk egoera, Makabiren partidua suspenditu behar zela, eta zergatik eta bar. Eta haien partetik ez dugu erantzunik jaso, ez? Gainontzeko instituzioekiko edo implikaturik dauden gainontzeko eragileekiko haien ardura seinalatu dugu. Haiek honetan daukaten erantzukizuna zein den, salatu dugu Euroligaren papera zein den, Euroligan jolasten du Israeleko partido, Israeleko ekipo batek, eta horrek trasfondo politiko duen, eta horrekiko inolako ardurarik ezartzea, edo jaurlaritzak egin ditzaken mugimenduak, eta inakzioa haien partetik, aldundiaren partetik, haien adelako Arabarena, edo udalaren partetik, daukatelako bertan egiperik ere bai, eta haien inakzioa da salatu duguna, pero ez ara haiekin bat. Zein puntutan gaude orain, Xabi? Partida momentuz aurrera doa, zuk esan da bezala badago inakzio bat, instituzionaldetik, eta taldeak ere ez du erantzunik eman, alde instituzionalaren ideia partida hori jokatzea da, ez da? Guk ez dugu ikusi ezer mugitu denik alde horretatik, ikusi dugu mugitu dela babesa handia jaso dugulako, aipatu duzun bezala sarreran, eragile askoren partetik jaso dugulako babesa kirolaren mundutik, bai Baskoniaren inguruan, Saskibaloi klub askok ere babesa eman digute, instituzion partetik ez dugu, ez gertatu den, oraindik aste bete falta da. Ez dut futurologiarik egingo, baina ez du ematen bintzat, eta guretzako, ez da sorpresa bat, ez? Ikusten duguna da, instituzioen partetik ez dela soluziorik etorriko, zeren eta haien prioritatea delako Europar Batasunaren interesak babestea, ez? Eta zentzu horretan, alderdi parlamentario guztiek Israel defendatzen dute Asia Mendebaldeko lehentasuneko alietu bezala. Ez daukate, edo ez dute egingo benetako ekintzarik estabilitate hori kolokan jarriko duenik, ez? Eta zentzu horretan ez dugu espero alako aldaketarik emango denik, bada simbolikoki alako keinuak egiten direla, edo horrelako kontuak, eta horregatik dei egiten dugu independenteki antolatzera eta presionatzera mobilizazioaren eta borrokaren bidez. Galdetu behar nizun, zein izan den Baskonia taldearen jarrera, baina ez dut erantzun duzula. Zuekin bildu ziren, eta ez duzue ondoren haien berririk edo erantzunik jaso. Haiekin batzerakoan, haiek ere esan zigutena da, traslatu behar zutela, guk ordezkaritza batekin batu ginen, eta traslatu behar zituzten gure planteamenduak eta bar. Haien partetik ez dugu, esan bezala inolako erantzunik jaso, eta hortaz ulertzen duguna da ez dagoela borondate bat gure aldarrikapenei erantzuteko edo gure aldarrikapenak babesteko. Aizu, astebete falta da gaur, datorren ostiralean otsailaren 7 izango da partida hori. Zein da oraintxe nolabait bide horria edo datozen egunetarako buruan dituzuen ekimen edota borroko horren urrengo mugarriak?
A ber, urrengo aste honetan, ikuste dita jaso dugun babesa eta dagoen nazio beste partetik, dagokiguna da jarraitzea presionatzen, guk ez dugu iritziz aldatu, uste dugu partidu horrek bertan behera, partidu hori bertan behera geratu behar dela, eta hortaz jarraituko dugu baditugun medio guztietatik presio hori artikulatzen. Zazpian bertan mobilizazioa behitu dugu, abiatuko gara iparraldetik Arabaren araino, eta bueno, bitartean jarraituko dugu insistitzen, jarraituko dugu babesak hiltzen, eta barrez. Gure ustez ez dago kontzebiterik Palestina aske bat Israeleko estatuarekin batera, eta horregatik planteatzen dugu harreman guztien etetea, eta horregatik planteatzen ari gara Makabiren partidoak dituen implikazioak badirela Israel normalizatzea eta Israelekiko harremanak egonkortzea, trinkotzea, eta hori azken finean dela zuritzea Palestinan ematen ari den genozidioa, Palestinar herriaren zapalkuntza zuritzea, eta bueno, nolabait proiektu sionista izanik, etnitista izanik, espansionista, eta ikusita gainera nola mendebaldeko potentzien interesa baden sozio aliatu gisa izatea, aliatu preferentea izatea Israel Asia ekialdean, ez dela hortik etorriko erantzunik argi dago, ez? Eta horregatik mobilizazio honen garrantzia azpimarratu nahiko nuke, ikustarazteko edo parelako forma bat izateko ez da etorriko soluziorik instituzioen partetik, hortaz antolatu behar gaira inmenteki, nazioarteko langileon elkartasuna antolatu beharra dugu eta presionatu behar dugu barbaritatea hau etendari. Jarraituko dugu harremanetan, Xabi Losada, Palestinarekin elkartasuna taldeko kide eta, datorren ostiralera begira, hartuko dugu beste tartetxoa gogoratzeko mobilizazio hori eta bidean ere bestelako erabakirik hartzen baduzue, harremanetan izango gara eta saiatuko gara. Aldugun urrian ere, horri bozgora jo ematen. Zaindu asko. Herrik asko deitzegatik eta ostiralen ikusiko dugu elkar. Herrik asko. Ez baita zutik, jaio gintuen herririk, baitatu genuen lekutan, gaur ez da Palestinarik, gaur ez da Palestinarik. Herri zapalduak soilik abesten ote dio, herri zapalduari heldu lepotik ez dut eskuta ez besorik, gaur ezin defendatu zen aitaren etxerik, ez baita zutik jaio gintuen herririk, baitatu genuen lekutan, gaur ez da Palestinarik, gaur ez da Palestinarik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Me fui, guardaste tu querer
paseando por el parque triste y sola hasta las 10. Uste dut oianaren gustukoa dela bestia, ze hor trantzian zegoen, berekin hitz egiten saiatu naiz eta ez dit jaramonik egiten. Ez hain nintzen pentsatzen lehen esan dugu ez, Esne Beltzarena nostalgia, eta pentsatzen hain nintzen ze botere duten abestiek, momentuetara eta gu eramateko, ez? Eta justo de Pedrok bihar Okerrezpanago Donostian Victoria Eugenian kontzertua emango du, sarrerak ez dakit agortuta edo agortzear daudela, eta bueno, nik bere garaian bizi izan de Pedroren kontzerturen batera joatearena, Leonera, eta holako historiak, eta bueno, gogorarazi dizkit. Eta horrekin neon, bai. Ze hona, erekien bihar jotzen zuenik? Uste bai, bihar da, otxaiaren bat. Otxe begiratu gutea sarreari geratzen den. Txura txarra. Usted, baino, bai. Este cuento se acabó con la tierra que esperaba entre los matojos manchándome la cara. Amanezcamos juntos. Beraz, Oiana, Matemateukiko ez zune? ez dago, zuk esan ez ez, bestela entzulek enduko dizkidate. Ez dago, bakarra ere. Hemen Gorkak txatean ere idatzi digu, esan ez agur Esne Beltza. Xabi Sahararen aldeko kontzertuan ikusiko gea. Egia da, Esne Beltzak agur esango du, baina Xabi Solanok bere proiektuarekin darrai eta datorren otsailaren 21 Ormaiztegiko frontoian Sahararen aldeko kontzertu potoloa dago, eta tartean Oiar Beltzak, Bele taldea, Postal Kolekzionistak, Mugan taldea, Xabi Solano, Ines Osinaga, uste dut dendenak aipatu ditu dela, izango dira, eta bueno, badakizue Ormaiztegin indarra hondiz egiten diotela nolabait Sahara herriari aldeko borroka horretan, eta Sahara Crossare antolatu dute, otsailaren 23 iganderako. Beraz, ostiralean kontzertu hau izango da, 600 bat lagun biltzen dira frontoi horretan, sarrerak dagoeneko ere salgai daudela esango nuke, Ormaiztegiko hainbat tabernetan. Murua, Zipotz, Beasaingo Arranon, Ordiziako herrikoan, Segurako Elorripen eta Lazkaoko Albokan gaueko 10 hasiko da kontzertua, eta esan da bezala, bertan Ines Osinaga, Postal Kolekzionistak, Bele, Mugan, Oiar Beltzak eta Xabi Solano hariko dira, eta bertan, Gorka Santesteban ere egongo omen da. Flores y tamales, festejando con tus risas cada rato, cada baile. Eta Oiana Maritoren agenbek prest dauka, datu zen egunetarako, de Pedro ikusteko aukerari izango ez duzuenez, arte esteniko idagokionez ere, badaukago aukera mordoa, eta ostiraletik, gaurko egunetik hasita, lehen ere entzun dugu, minan, Gorka Urbizuren abestia, eta, minan antzezlana ere, bihar izango dugu Basteron. Ez, gaur barkatu, Basteron. Gaur 7 dira Basteron, baina bihar Markinan. Bukatu da azkenik aste hau. Aste luzea, hilabete luzea, aste luzea, dena luzea. Baina, otsaia mutxagoa. Bai. Noizu, kompensatzeko hori ez, pixkat. Otsaia hainda motza dagoeneko inauteri aurreko estresa daukadala. Bueno, oindik ez. Nola ez? 3 aste eta piku falta dira? Nikan popular opinion badakat. Bueno. Ez eskit bate gustatzen inauteriak. Ez erre, San Mamesen gozatzen duen tipa batek, esan behar digu, inauteria itzizkiola gustatzen. Ze zilegitasun mota daukazuzuk. Ez dakit, nire buruan handia. Orduan, eske zinet inauteriekin. Mozorrua... Bueno, bakizun hor jarriko zuen hemen lanian egunero, ez, inauteritan, eire. Begia da, inauteria. Iorduak bere bakarrik. FOMO ez dukiko. Inauteriak denak zuretzako ire. Zemen, lantalde honetan... Claro, hor morroka egoten da, norretorri, ez? Inauteriak izaten dira hola gatazka arrazoia. Bai. Ana goitea begira daukagu hor, nahi baduzu gurekin hemen ja eserian, zula saitu horri. Galetuko digu inauteri zalea denela, ez? Ja previa horrekin. Ana goitea esaten badigu ez, niri mito bat eroriko zait, banoa hemen dikorrika batean, eta... Bueno, gero aurkeztuko dugu behar bezala, baina egun honetan etorri bigarren kapera. Egunon. San Mames edo inauteriak, Ana?
Inauteriak. Eta atletikeko naz, eta etxian entzuten manabe, igual etxetik botako nabe. Baina ni oso inauteri zalean az. Sekulen aztolosan egon. Dauten etorren nahi dut. Oiana, bubadoko plan superon bat gero proposatzeko. Bai. Martxaren bila borobildu. Martxaren bila? Bale, ba. Adibidez. Bueno, ez dakit, nik bota etor, baina... Pentsa, nahi izan ezkero, gure inauteritan Melania Trump izan zintezke. Benetan, Melania ganera. Morbo dokonek, Osea, luk hori pentsatu jabo. Txapelakin hola, txapela hola nipini, txapadaukat zeo zerretxian. Ojo, cuidado, zer nolako negozia egiten ari gara batean. Aize ona, aliata batera ia plan bat, ni parranda salian, zer ondo. Bueno, segitan ariko gara oitearekin eta, bere, Elena aipatu dugu, orainarekin, olatuaren aparrarekin, iraganarekin eta guztiarekin, baina, lehenago, aipatu behar dizugu, gaurko ostiralerako luze izaten ari den asteo behar bezala borobiltzeko, gaur bertan, andoingo basteron, zazpiterrietan minean izango dugula, Oiana, eta, biarre markinaxen meinen horrere aukera izango dela. Hori da, bertan izango dira, unifrontoian atxaleko zazpietan, baina baditugu beste proposamen batzu gaurko. Loi gorria, sopelako kultzio kulturgunean eskeniko dute 8:00 eta bertan, iraganeko bi errealitateren kontakizuna egongo da, Hitlerren Europa eta Frankoren Espainia. Osaba gehi bat kartzelan sartzen diote pertsona bati eta horren inguruan, hausnarketa egiten du, bi garaioiek edo pixka bat alderatuta. Oskarrentzat lana, Beasaingo usurben izango da arratsaldeko 8:30 eta Arima dantza ikuskizuna berriz, Amorebi eta Etxanoko Zornotzaretoan, 8:00 flamenkoa, eta gainera musika beresia ere izango du gaurkoan, txalapartaz inguratuta. Beraz, barkatu. Bai, barkatu. Beraz, gaur atxaleko 8:30 Beasaingo usurben zabiltza. Bai. Oskarrentzat aipatu doianak, eta hola, pixkate 3. pertsonan aipatu doi, baina gure izarran izango da, ondo. Ados, eta Amorebi eta Etxanoko Zornotzaretoan, Arima arratsaldeko 8:00. Baina, akaso gaur nekatu egizaudete, eta biharko plana nahi duzu, biharko ere badozkagu. Bai, eta lehenengo lana aspaldi aipatu gabea, okerrezpanago, baina berriz bueltan, aipatu genuen duela astebete igual, eta berriz ere bueltan dagoela dirudi eresia, Lurrarin Bekizu ama, Oier Zuniigak sortu zuen lan hau, Eneko Gil eta Belen Cruzekin batera, eta Donostiako Lugaretzen izango dira gaur atxaleko 7:00 eta estreinaldi badaukagu. Renata, Durangoko San Agustinen egongo da 7:00, Kamikaz kolektiboaren azken lan hau, Amankai Gaztañaga, Iraia Elias, Erika Olaizola, eta hontan ere Xanti eukiko dute aldamenean, eta bertan umore eta absurdoa landuko dituzte, beraien nik uste badaukatela beraien izaera propioa, konpainia honek, eta segurazki oso interesgarri izango da. Eta Renata da protagonista, 115 aldiz hil omen den emakumia. Hil eta esnatu hola dabil, eta hor bastakize sortuko den, seguruzio originala izango dela. Ostra, urtarriaino luzegoa behar du, 114 aldiz hil eta berpizteak, Bai. Gogua ere biritzeko ez da. Hoxe. Hanbestan berriz berpizteko. Eta berriz... O hiltzeko pereza, Bai, dana. FOMO, bai. FOMOa. Gauza bat, atzo aritu nintzen entzuten, badaudela kontzeptu berri hauetako asko. Atzo bat kontatu zen idan, pat. Boa, ez batzen. Ez que egunero pat. Nik saiatuko naiz, egon ikusiko dugu, ea ulertu nion eireri. Hau da, literatura foroetan, edo literatura espazioetan. Wattpad. Wattpad. Olako fikzio paraleloak sortzeko... Fanfikak sortzeko. Nola izena du? Wattpad aplikazioa. Bildurra amatu aplikazio horrek ez besteik esango. Kontua da hemen, orain horrelako kontzeptu berriek, FOMOak adibidez, segituan sartzen direla. Kaduzidade eskaseko gauzat direla. FOMOa, hau da, Fear of Missing Out. Kasu itein dizuete. Ni pizka galduta nago. Normal. Ontsi konturatzen da, ze adin daukat. Bai, horrek adierazten du, terminologia. Dule gaztentza joten dut baina. Bai. Inigo areketa hortan notare bai. Bai. Zaperra du. Ni abile hemen zaplastiko kagatzen. Bueno, eskerrak bera daukasuna pizkate. Bai, eta gaur goiuri ez dago, baina hemen azten dira kontzeptuekin, stop. Eskerrak elkarren artean ulertu anta. Hori berda.
Esan oiana. Jarraitu ingo? Bale. Barkatu, ni galdu naiz. Larun batean non geratu gara Renatan estrenoan. Eta itzulera, Deiabu konpainiaren lan hau duela gutxi estrenatu zen, eta esan dugu batetik bestera ibiliko direla, eta bihar Gernika Lumoko Lizeo Antzokian egongo dira 7:00. Eta beste estreinaldi bat daukagu, baina kasu honetan dantzarlokoa, Lana. Osa Mujika konpainiaren lana da, eta Donostiako Gazteztenan izango da 7:30, baina sarrerak agortua dituzte. Beraz, ezingo gara sarrerarik ez badugu hurbildu, baina bira ere nahiko desentea dute estreinatu aurretik ja data desenterekin, beraz hortxe. Eta denok harrapatuta gaituen lan kultura obsesiboaren inguruko hausnarketa edo adieraziko dute. Maskaradekin hasi ginen oindala aste batzuk, eta asteburu hontan altzurukun egongo dira, goizean barrikadak izango dira, eta txaldean berriz maskarada. Eta beste dantza ikuskizun eta estreinaldi bat, Ustu, Elogio al Vacío, Matxalen Bilbaoren konpainiak estreinatuko duena, 2 dantzari izango dira, Maialen horietako bat izango da, eta Bilboko La Fundizionen 7:00 izango dira, Utsunearen inguruko dantza ikuskizun hau eskaintzen. De Pedrosoa entzungo deu, ez? Bai, gustora nabil. Esan da. Bai, aina aztu zaita bestia jartzea behiraino, bai? Baina proposa jarri duzu, Bueno, eta iganderako Zorretan, Ika konpainiaren azken lan hau Mungiako laldearetoan izango da 7:00. Amak ikuskizuna, Txalorena Atarrabiako kulturetxean atxaldeko 7:30. Arizona, oindala gutxi 25 estreinatu zutena, Jon Plazaola eta Itziber Garmendiarekin Arrasate Mondragoiko Amaia Antzokian 7:30, eta lan honetarako esango nuke, asmoa baldin badu norbaite juteko, kuskusiatzen az dadila, zesarrerak berehala agortzen ari dira hainbat lekutan. Lana, Lezoko Gezala auditoriumean, hola espazioekin idazten da, holaxe horratik irakurri dut, 7:30, eta Donostiako Egiako helduek gorputz eta testuaren bidez sortutako lan bada, eta azken proposamen bat, bertsolaritza eta antzerkia uztartzen dituena, Itzaliko Bagina, Usurbilgo Zutegi Aretoan, atxaldeko 6:00. Que padecen, que la memoria no se pierde, tiene hijos poderosos. Oiana, men mezu bat utzi digute. Unpopular opinion, gure txatean. Tolosako inauteriak gain behar horatuta daude. Sufrir este camino de reírme de... Ondo dago, Jon Liz, ez da arazorik, aurten ere etorriko zara, aurten ere marmarka ibiliko zara, lasai, Tolosarrok errespetatzen ditugu inauterin inguruko besten iritziak. Gainbaloratuta balin badaude, etxean geratu lasai. Hemen gaudenekin eta Euskal Herri guztitik Tolosara datozenekin, gu eharki moldatzen gara. Pentsa, Ana Goite fitxatu dugu. Nik uste esan duela jende gutxiago etortzeko, igual. Igual, izan. Son txarrak dira. Medona. Bai. Ez da eski. Hementxe proposamen sorta, goizteko 11:26 ditugu eta guk aurrera egin behar dugu, orain tajuz eta behar bezala gure gonbidatu orkesteko. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ana Goitiarkiaga, lekeitio, kazetari, blogari, umoregilea. Txikitari gustatu omen zaizkio emozio fuerteak. Betidanik izan omen da terremoto eta nahiko bihurria, oso lianta inguruko batzuen iritziz. Eta besten jantziak ere jantztea izugarri gustatu izan zaiona. Izebarenak maiz jantzten omen zituen txikitan. Honek guztiak ziur, eragin duela bere umore eta bizitzarekiko jarreran. Kazetaritzan lizentziatua 2002an hasi zen bekadun EITB-en, Julio Ibarraren aldamenean, eta ordutik telebistan hainbat lanetan aritu izan da.
erreportari, kolaboratzaile bi batzuek akelarre barre librea edo gure kaxan, atzeko lana egiten hainbat ekoizpenetan, aurkezle akelarre atera kontuak edo hauxa bi lanetan. 2008an El Rincón de Anatxu bloga ere sortu zuen. Jantzigintzan, aditu eta aholkularia ere bada. Lodifobiaren aurkako borrokalari sutsua. Metro tabernan ere, aritu izan da. Eta sekulako parrandak egiten omen zituen bertan esan digu bai, parranda zalea dela. 1000 kontutan ibiltzen da. Baina oraindik, pendiente du urte zaharretako kanpaikadak ematearen ekitaldia beraz, hemen diguk ere aldarrikapena egingo dugu, eta urrengo urtean hortxe ikusi nahi duguana. Azken aldian bereziki bere umoregile fazeta gehiago ezagutzen ari gara. Barre librerako egin omen zuen lehen bakarrizketa motza, eta ondoren Antxon Telleriak hainbatetan gonbidatu izan du bakarrizketa txikiak egitera. Barre libreko lehen bakarrizketa horretatik 2 urte igaro dira dagoeneko, eta bere lehen bakarrizketa luze osoa sortu du. Katana. Urretxun estrenatu zuen, eta guztiz unkituta amaitu zuen emanaldia. Lan honetan, egunerokotasuneko hainbat gai jorratzen ditu, baina mingain zorrotzarekin eta oso argi hitz eginez, berak dioen bezala. Topera dabil, baina gurean izateko tartetxo bat ere atera du. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Ana Goitiarkiaga. Eskerrik asko egunon. Superrunkitzuta nago. Oso azkarrunkitzen baina. Nundik atera dozu hori dana kontadot nik hortik. Eta gauza gehiago, baina... Baina, asko itxen dut, aztu itxen jate... Beze termino bat, oversharinga. Oversharing, nina sordan oversharing egiten dutena. Bai, nire pixka gana ez lasai. Nik exagerao, gero kontatzen eta hori dena nola, kizu, Neu kontadot, Bai, mikro aurrean jarri eta... Bai, posten naiz. Izebaren arropana eta... Bai, hori izeba hitz egiten ikusi nun, bai. Bai, asko guztatzen, metroko parrandak eta... Ondinako metron parrandak etxen dugu, bai. Hilobak daude lanian. Hoi ikusi nun, bai. Eta orduan, kristonak. Beraz, FOMO kontzeptua ez dugu manejatzen, baina parrandan oraindik gazte mantentzen gara. Bai, oso gazte. Gehiegi. Aizu, oian azuk, badakizu 2025an galdera berri bat estrenatu dugula? Kafea gustoko duzu? Bai, asko, baina ezin dut kafea hartu, deskafeinatu hartu, ze elektriki naiz. Orduan hartzen mot, inokena aguantaten, neu pestuta aguantaten hori buruan. Galdera eginda, 2025 estrenatu dugu gure gonbidatuei galdera hau eginez. 2 galdera dira eta bat aukeratu behar duzu, edo nahi izan ezkero biak. Vale, bueno. Oversharing. Lehenengoa da, nolako nahi zenukeen izatea zure funerala? Nik festa bat. Baina lekitxoko bandia, bai, ez? Baina ez nao, bintzatu ospatu, ez? Ez to nahi triste goterik. Inor, hombre, triste gonen godira, espero dut. Baina gustako zaten, bai, lekitxoko bandia, eta gauzan dizia. Izatia, bai. Ondo pasatia, esentia, ez total. Ez? Bintzat momentu hori, pizkan deuna zena adieraztea, ez? Beste galdera da, eta aukeratu ezakezu erantzun edo ez, baina ja, ikusi dugu zeinan hemen jarrera. Egingo balute pelikula bat edo dokumental bat zure bizitzarekin, baina pasarte bakar batean zentratuta, ze pasarte aukeratuko zenuke? Jode. Izango litzateke. Ze pasarte? Galdera erresa, A ber, nire bizizia ez da beste munduko ezer, Egizia da oso anekdotikoa dela, beti zo zer pasaten jat. Beraz, egun random bat hartuta hola hausaz, pasau ja egingo dukete. Edo zein egun random, eske mila anekdote eukitzen doraz. Eske ez dakit, nik igual... Igual... Unibertsitate garaikoak... Eske horre edo zer pasaten... Igual, telebistan hasi nintzanean horri zanitun, bai, nire pasarte bastante potente. Bai, igual hori ez, nola hasierak. Igual hor. Ez dakit zergatik, esan duten, baina... Bai, ze hor bai ukinu neolako harreman bat, eta bai, hor gauza asko pasazirian igual, bai. Hor badagolako zer kontatu, bestela nire bizitza nahiko, sin más.
Ez dut uste bizitza, sin más, Nik ere ez dut uste baino. Ez. Hainbeste gauza pasa baldin mazaizkio, Ez que igual ez nahi gauza batzuk. Karo, batzuk hortxe, gorde berdia, bai. Bueno, hasiko gea pixka batola sakontzen, aipatu duzu telebistaren hasierako garaioiek kazetaritza ikasi zenuen, eta ni galdetu nahi nizun, hola, motx, eta gero ja katanan sartuko gara sakonki, baina kazetaritza erabaki zenuen ikastea, eta gero telebista. Zer eman dizu zuri telebistak ze? Arlo askotan eontzea, kazetari, aurkezle, kolaboratzaile, atzian ere bai. Atzian gehiago. Bai. Zer da zuretzat edo, zer da telebista? Nik telebista maitxe dut. Holanda, maitxe dut telebista bezala. Gero, gora berak daude, ez? Baina, txiki txatik nik telebistain dene, baina, nik aktore edo beti ukidote zen hori, ez, txikitan ikastolan. Gero egia da, ikasketak aurrera joan zirenean, nahiko nota honak eta hola, eta esaten ziaten, aktore, bertan ikastolan, ez, nire txian edo zepai, hobeto karrera bat edo, bakizu ez, da, baina da, kasetaritza izugarri guztatzen izan jat beti, oso beti jakin mina ez, asko guztatzen izan jat, da esan da, kasetaritzara jokot. Baina psikologian ere aurre horien nintzen, matrikulatzen nintzen. Ordan neukan bi horrez asko gustatzen dira psikologia bai. Orduan hor, eta bapatian, gogoratzen az ez eusten, kasetaritzan sartu zara, ez? Da, psikologiaran joan gehiago, eta bapatian esan hon, haitxa kasetaritzara, no? Goratzen dut deitzun niola, eta jazta. Osa, ja aukeratu, gaina aitari izaten nion beti igual, pasaten ginean jurretatik, eta txori hori da ontokian egun ematen lan egingo dut, txikitan, Bai, Dani aita, bai, goratzen dut. Eta hola hasi nintzen, kasetaritzan, gero desmotibatu nintzen asko unibertsitatean, hau esan beharra daukat. Horrek EH ikasi nune lehioan, eta ez da nik nahi dut, praktika falta dira, eta hor desmotibatu nintzen asko. Da horregaitxik igual karreria lusatu inoan pizkat, jo nintzen, mira, pizkat bizi inoan. Eta asko desmotibatu guztan, baina gero, ja praktiketan hasi nintzenean telebistan, esan eban, nik hau nahi dut, informatibotan, eta hor aurre, jurretan hasi nintzen, eta esan eban, ondo aukeratu dut, hau da nahi dutena zetu da, neukazan, behin karreria hasitza. Eta eta holan hasi nintzen telebistan, eta maitxe dut, asko gustatzen jat, Ze ondo. Eta katana aipatu behar dugu, hortatorrega pixkatez, nik esan dut, barre librean hor bakarrizketa txiki bat intzenula, eta pixkat hori zantzalagian lehen azioietako bat, gero ja bidea irikitzeko, bakarrizketa luze batea, ordu bete hortxe. Ordu bete eta laurden, luzatzen hasinaz, eta Anekdota gehitzen, zenik ikusi dut, pentsatzen dut ikusi nuenetik, eraldatzen ere jungo dala, baina konta emuzu pixka, nola hasi zinen katana sortzen, edo nola izan zen? Kontua da, nik beti esaten eban egunen baten monologo bat eitxia guztako esatela, nahiko neukein. Eta barre librean hor, eta barre libreatik dituzten, baina monologo banik, eta, mesedez. Eta hola inun, eta oso komoda sentitu nintzen, oso gustora, eta hor jain ditun barre librean bizpairo aldiz egon nintzen. Eta gero, guratzen dut, antxone dituzien, eta nire, hori eta gero, katarsi feminista da proiektu bat Amaia Txabarrik nire lagun batek eramaten duena, eta hor, egin genitun behin argazki batzuk, lodifobiaren aurka, eta aurkezpena, argazki horren aurkezpena zen arrasateko gaztetxean. Ni arrasaten bizi izan nintzen 18 urtera arte. Eta esan zian Amaiak, Ana, ingo zenuke bakarrizketa bat bertan, ostras, ja jende aurrean ahultzan, eta esan nion, venga, ni danari baietz. Osa, ni izo zerrezkatu bibana zu esan, zestakitxe ez ezaten. Eta politia izan zen, ze ni bizi nintzen etxearen azpian dago gaztetxeat, orduan zen, horreren ere lehenengo aldia zerbait egiten, ez? Jende aurrean benetan ahultzan egiten. Ta oso gustora sentitu nintzen. Eta esan nion, nik hau nahi dut jarraitu egiten. Eta gero antxone dituzian, eta etorri ginen Tolosara, Lizardi elkarte lau ginen bertan, eta oso gustora era, eta hortik aurrera, junten ginen, leku batera, besta gero deitzen ziaten beste leku batetik, zestoatik Maria Blanco, orain Mariakin asko ibiltzen naiz, gero mire, eta orduan hor sortu dugu talde bat, eta izan da pizkat Euskal Humorearen berpizkundea, esango dugu, ez? Galduta gonda, eta hortxe gaude, eta orain ikustia, jende gaztia, humoria egiten, emakumea, gero eta gehiago, nitzako izan da, zora garrizea, esan eman bitu.
40 urtekin, 40 konturatu naiz, umorea egin aldotela, gustora sentitzen naizela, nik uste dut momentua dela zer egiteko eta ez geratzeko horrekin. Baina inongo espektatibari gabe, egingo dut, sortuko dut, eta katana sortu zen, olako lekuetan eneban, probatzen eban testuetatik. Testu bat neukan, oso ondo funtzionatzen zuen, gero beste bat, eta pizkatolan, eta gero zer nahi dut kontatu, testu asko daoz. Bat kendu, zaila da, zer kenduko dut, zer jarriko dut, zer tal, nik gai asko jorratzen doraz. Eta gutxinaka zinitzanen formi emoten, eta katana sortu zen, eta oso gustora nago. Gozatzen duzu ez da holtzan. Izugarri, atzo Zumaian egon nintzen, emakumean etxean. Nereko harriagoak juntzean. Abaita? Nik ezin nun eta oso gustoa. Aitze ondo! Ke majes. Bai, hortxe zeben bai. Zuk ezin zen honen atzean oian ez du kontatuko zer gertatzen ari zen, baina. Neola, Bilbo erdian. Samamesen, claro. Eta kotxiak tirautala gauzigun. Benetan. Orduan, bueno, en un limbo. Oso tampoco... Olako anekdota bat zope bai. Neure familia behan neuan, Eta... Zumaian, niri burua zuten jan, Zumaian oso gust, ezke gaina hor, sentitu nintzen, bera lekua niri leku txikinak, eta... Urbiltasun hori ez da. Urbiltasuna, konplizidadia, hasieratik, Ez di Kuriel egon zan aurretik, lehengo 10 minutuak, zoragarria, ositxo bat emendik, eta izan zen hasieratik, baina... Torduan, holan zauzenik, jagore tortenaz lusatu itxenaz, ez dakize, eta asmatzen doraz pilo gauza. Bai, improvisatzen juten zea, emanaldietan. Ezin oso imagina. Nire bikoti beti zen, honi kotxian txutenaz errepasaten, ez? Gidatzen da errepasaten da, bera hor. Eta etxen dutza, eta gero jun, eta zen hau, tan aldatu dozu. Katanan ez da holan, zeia badau estruktura bat, baina gauza barri asko, hola noa luzatzen, lehen ordu bete zan, ordu bat eta laurden, ezin da izan. Julenek esaten di. Ana, ezin dozu hainbeste luzatu. Ja, ordu bete da, igual hori esan beharko dugu, ja luzatzen, bai, nahi barik, gustora nahi, baina edo nun, eske, egona zen leku guztizetan, hain ondo, esaten dut, etorriko da, bum, egunen bat, baina, hain gustora hartzen nahi, eta hain ondo, nagola flipaten. Benetan esaten dut zuet, nago, zorion txu. Ez zenuen espero? Espero neban, ez dakitxe, ez dut euki espektatiban dirik. Orduan nago, gaur Mirari Martiarena beste oso, izugarri gustatzen zaidan bakarrizketan laguna handia. Berakin izketan ontxe, kotxian etorrela eta sentitzenaz bakian, lasai, eta nik hori esateko, baina sekula, pasaitut hilabete batzut, lan pizkata da raro, eta hori nago, lasai, ondo. Eta nik uste katanak eman didala lasaitasun hori. Eta sorkuntza prozesuan eukiduzu momenturen bat agian esan duzuna bezala orain, pixkat urduri edo azken momentuak, ondo ari naiz, pentsatzen dut horrek ere, zu sortzen naizenean zerbait, beti zalantzak eta beldurrak eta historia sortzen direla, eukiduzu olako bai. Bio bat, bueno. Ni ganera naz, la señorita, nik dudat daukaraz beti. Gero gauza batzutan oso argi daukat, ez? Nahi doten eta ingot, baina gero, insufrible, naz, pertsona bat oso, inseguridade hori, eta gero, zelan deitzen jako impostorearen... Bai. Hori, ondo ingot, benetan, momentu batzen den zan ze necesidade eukine banik hau eitxeko, tranquile gonaz da, ez da, baina momentuak diraz, normala da, inseguridade hori sentitzia, eta gehiago, ez tozun gauza baten, ni ordu bete hainbeste jenden horri norbera bakar, eta barrera itxi ez da erreza. Oso zaila da, zailagoa da, asko ze humorea. Hori da. Orduan, eukidoraz da lagunari, ez dakit hemen ataskatan hau, ia eskuba botaten banazote, baina gero azkenean konturatzen zara, jazta, hor daukazu, einen berdozu, eta jazta, eta zu bakarri zaoz. Azkenean, ona daukana da, neu bakarrik sortu dola, dana. Egia da, handik edo amendik hartu dozu zen lagunen beti hartzen dozu sugerentziak eta oso ondo datoz eta horrek asko laguntzen dau. Baina, azkenean katana bera sortzeko eta esaten dut, koño, bai, orgulloso nao. Karo. Eta arro nao. Nik earki pasan nun, gomendatzen dizuet jutea. Nik oso ondo pasan nuen, lagun batekin ju nintzen. Eta gaina hori zuk esan duzuna, lehenengo momentutik konektatzen duzu eta oso eroso zaude eta barre algara goten dituen, bai. Nik esaten dut terapia dela. Katana azkenean, katanara etorri,
barreitzen, da, dana soltaten zen. Nahiko daukau egunerokotasunean daukau zen rollo txarrakin ez, eta katana da apur bat hori. Da neuri betortzen jaz, igual egun txarra badaukat be, jutenaz, dana astuten dut, eta gero etxera zehori jontzu itxeu. Sekau, gero etxera arte joan berdot, lekitxora arte. Eta lekitxo bitu non da. Tokitan. Tolosara etorteko be, eta hogei luze, Bai. Baina gustora etortenaz. Zuen planera. Inauteridan ere menukiko dugu, osake... Bai. Ta katana izenburuari buruz zer esan dezakezu. Nik esan dut mingai zorrotzarekin, ez? Eta gauzak argi esaten dituzula bakarrizketa hontan, katanak ere badu hortik segurazki, ez? Izenburua, baina nola sortu zenuten? Bueno, katana, ana ere. Katana tolosar batek sortu zuen izen hori. Antxonek. Bai, Antxon ez dut izenik aurkitzen, ez dakize, ez dut, edo zein izen, eta, bueno, emango diogu buelta bat. Da, denbora bat pasatzen, da, Antxon ja, pentsen berdot, ez jatetortzen badaukaraz batzu, baina ez nabe, claro, igual tortolar arte, nik asko esaten dut, baina, ana, igual hori esplizitu egia, ez? Eta, esan zian, igual mierda bat iruditzen zaizu, baina, katana, da nik, pio bat, neure izena daroia eta gaina nire mengaina bada katana bat emezalakoa. Eta, ostras, esan eban, bai, perfecto, katana, oza, Antxonek ikusizun nik baino argiago, bai. Eta oso gustora, oin katanakin, ja sentitzen dut nirea, nebria da, katana da, nebre umetxua, ez? Talen aipatu duzu, ez? Batzutan hori luzatzeko joera edo ukidezakezula orain, ze gai asko lantzen dituzu, eta gero nola erabakitzen duzu zer jarri, zer ez? Hori kostazitzaizun adibidez, honi buruz ere nahiko nuke baina luzatu ingo naiz edo hori ez da claro, eske nik beste lanen goneban 3 orduko monologoa errez, errez. Nik aldaukat kuerda. Bai, baina ez neban nahi iguale geizei zentrabez gauza batzutan, ez? Adibidez, lodifobia. Lodifobia ez dotia aipatzen bertan, bueno, izten dut jausten eure bizizen holan anekdota batzuk gaitxik, baina ez dote asko jorratzen, ze, bueno, hori eitzen dote gunerotan, eta nahi neban igual apur bat hori, kostaz jaten, ze, klaro, zo zerritxi bir neban kanpoan. Eta holan, orduan, musikatik jonun asko zenik, musikia, eske, izugarri gustaten jat, orduan, musika barik ezin jot. Eta egunerokotasunetik, eta beti ikusten dora zen gauzak, eta jende oso identifikatuta sentitzen den gauzak dira, ni pentsaten dut, kontaten dora zenak. Aipatu duzu musika, eta nik atzo jakin nuen, baina ez dakit igual lehenago jarri zuten Zeitfesten ere egongo zarela, ez? Bakarrizketarekin. Ez abesten, Bai, baina bakarrizketarekin, ez? Bai, oso posi. Bueno, hor musikaren ningun, ez dakit, niretzako Zeitfesten egotia da, izugarrizko horia eta plazerra eta pasada bat iruditzen, oin arte ez da egin gainera. Ez, horretik, bai. Da, lehengo aldiz, eta berz jentiak zelan hartzen dabe, baina nitzako da, gainera Zeitfest gaztientzako dan leku baten, ez, oso posik. Gainera Zeitfestera urtero ez dutenaz. Egira. Eta orduan, nitzako izan da, isilian eukitxia be, Karo, zuk aspaldi jakingo zenuen. Aspalditik, eta atzo atera zanien zen, bueno, ya está. Oso posik, nago, eta gogotxu. Izango da plaza oso ezberdina, ze. Gu normalin aretoetara eta gauz, oituta eta gaina bakarrizketak normalean hobeto da aretuetan daitxia hobeto entzuten da, hobeto kalean galdu eitzen da, zaratakin eta. Baina, han, ez dakit zelan izango dan, baina kriston gogoa daukat. Bai, zerbait berezia gainera nahi nuke inan, tartetxo bat dointzat, berezia Zeitfesterako, bai. Ze ondo. Bai. Ni igual, jungo naiz, Horre, sartu zitzan hor arratzo, ikusi nuen esan, igual aprotxa. Aprilaren 5, ez, larun bata, otorezpana. Bai, oso, Zeitfest benetan kriston plana da, Ze gauza asko dagoz, ez da? Guglen urtia jo genuen. Eta justo Santelmoak zian, Zumaiko festak. Ordu junginan pañueluakin, jo genuen, eta igen hola, jagenun kamerinuan genekan hor tortilla eta ez dakize. Da, venga. Eta lagazizkiuen 20 zerbeza lata, poltza baten sartu genitun, eta koarriakin poteguan ogina, Zeitfesteko zerbezak eraten. Orduan hortik hanbizi genuen guk. Baina, kestonamente oso guaia izan zen egia esan. Bai, da, ambiente berezizia goten da, danetik, zentia edozeina dinek. Karori hori da, bai. Bai. Eta gero, ezagutzen dozuz talde batzuk igual ez dozuzenak ezagutzen.
ezagutzen. Ni Delaporte edo Juan Sanabria flipen, eman. Ez neban zan ezagutzen, pentsa. Eta izan zen kriston kontzertu ordan, boi da hortarako, bai. Begira. Denbora gutxi daukagu, baina galderaren bat bota ezaketo oraindik ez. Lehen aipatu duzue, momentu batean umorearen berpizkunde bat euskal umorearena, eta aipatu duzu ere emakumeak umorea egiten. Hor, badago lana egiteko oraindik eta ari zarete, baina badago oraindik egiteke, ezta? Eske katana sortzeko arrazoietako bat zan, emakumia umoria itzen holtza baten gandian bakarrik ikustea. Nik uste dut hortarako indatela. Gehien bat euskeraz, umorea eta emakume batekin jaitzeko horregaitzik sortu neban katana. Behar da, ze egizia da ondinoko ikusten dela, pentsaten da bela jendeak emakumiok ez dakigula umoririk eitzen da, lekurik ez gaitxuelako inoen arte, ez? Uste bela, honek ze kontako nahi nire, ez? Ez? Ikuspuntu horretatik. Eta daukaguz Euskal Herrian emakume umoregile zoragarrizak, Mirari, Martiaren Aideia Torregaray, Maria Blanco, Esti Curiel, Maialen Zorzabal bere, pila bat eta etorriko direnak, eta hori bihar dugu, osake anima, ze erakutsi bihar dugu betiko moduan, bestiak baino gehiago, baina balizo dugu bardin edo gehiago, osake nahi dut esan, bihar dala eta horreri bebai apoioa emon berdotzagu, lagundu, eta hor gauzela. Beti ikusi da emakumiena, baina edo nun, ezamen bakarri. Baina Euskal Herrian biharrein dugu, eta keston umore gilea daukauz emakumiak eta horretan. Lehen begon zirian, Nagore Aramburu, horre egoten bodologuak edo zituzten, eta adibidez, Elena Iruretan, horrek dira nitzako referenterik handizenak, dira Elena eta horretire referenterik handizena. Zu pentsa zen maila daukagun hemen. Orduan, hortik aurrera, gora emakume umoregileak. Eta guren tortolak. Motxingoeten nik justo Ane Gabarenekin gaur emanaldia daukat, hor ikusi dezake jendeak, baina non ikusi zaitzake guzu? Ana Goitia? Zuletia tarakotze. Datorren asteburuan lekeitio da? Ez, lekitxo da, lekitxon, esango zuet, etxarri aranatzen datorren ostiralean. Etxarri oso gustora jungo naiz, oraindik badaude sarrera batzuk. Eibarren 19an, lekitxon 28an, ez da usarrerarik. Inauteritan? Baina martxoaren 2 libre dakazu. Libre nau, ez daukatez. Gero, martxoak 6, Bergara, martxoak 7, Galdakao, martxoak 9, Burlata, lekeitio berriro, bien berriziandoraz. Eta pilo bat dagoz, barreman.eusen sartzen basari, bertan dagoz, sarrerak eta informazio guztia. Pilo bat, oso posik nagoz, pilo bat eman aldi dauz, eta nik Euskal Herriko txoko guztitara nahi doteldu. Ana, hau arrara irutuko zaizu, baina martxo bukaeran olio aldaketa kotxeari. Kilometro asko dauzkazu agenda horretan egiteko. Hori aipatzen dut katanan, ez nau urteten kontua, kontuk ez nau urteten. Diru gehiago gastatzen dut aurrera tatzera, irabazi baina ja. Bai, konturatzen ari gara. Bai. Baina gustora egiten duzu bidea esan duzu. Bai, eta ondo etortzen zaitu, urrengo monologoak prestatzeko be, kotxean egiten dodanez, oso ondo etortzen zaitu. Karo, behar duzu horren Borein bai, agurtu egin behar dugu gorko saioa, eta agurtu Ana Goitia, mila Azkar pasatzen. Bai, azkar joan zigu, bai. Eskerrik asko, placer bat izan da. Igual orain kroketa jateko plan egingo du, beraz, hortara ere gonbidauta zaude. Animoko naz. Oiana Maritorenak enbe, datorren aster arte. Eire Maia Manterola, astelener arte. Bai. Eta zuana, nahi duzun arte. Ondo bidean, inauterir arte. Horixe. Antenatik kanpo, baina nigongo gara. Entzuleok, bagoaz minututxo batzuk atzeratuta gainera, informazioaren txanda oraintxe, hemen naiz erratian, astelener arte, asteburu ona izan. Eyes closed tight, throwing punch after punch at the world. Keep calm and bigarren kafea.